Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera diamantezko gosaria jan berri dugu, eta hementxe gaude berriro ere Zurriolan. Batzuk fresko eta besteak ez hainbeste. Euskal zinemaren gala handia ospatu zen atzo Victoria Eugenian, lehenen gosariak eta gero festa. Asier Altuna eta Telmo Esnalek jaso zuten zinemira saria, Aupa Etxebesteren estreinalditik 20 urte betetzen diren honetan. EITBek ematen duen egile berriak saria Sara Fontobarentzat izan da. Urteko Gidoi onenaren esgae saria Borja Kobeagak eskuratu zuen, Los Aitas filmagatik. Bestalde, EA bultzada saria Miren Gaztañaga aktorearentzat izan da. Eta Aintzane Perez de Palomarri ere omenaldia egin zioten. Nuen esateko, asko zuri emateko. Eta guztia Peio Reparazek girotuta, hori izan zen galako sorpresa handiena. Zetak taldeko buruak mitoak ekarri zituen Victoria Eugeniara. Baina nik beste euskal musika talde bat aipatu nahi dut. Duela urtebete, bai, dagoeneko urtebete pasada, Gatibu taldeko Alex Sardoi handiak hitz gogoangarri hauek oparitu zizkigun. Haupa, lenguan eldiario.esen deklasio batzuk intaz oso eskasak. Lekuz kanpo dauzena, bale? Eskasak. Ez dut pentsetan holan, eta emakume guztizeri orokorrien, eta gehien bat euskal musikan dabizen emakume guztizeri parakaskatu gurutziet. Hogeta guztutin ibili gara emakumeek eta defendiuten, eta benetan, hau ez da sartzen nire logika marroen. Parkatu eta arrazoi eko zuen, bale? Venga, petitzen. Alix. Meme askorako eman zuen gaiak, baina baita aldarrikapenerako ere. Musikan dabiltzan Euskal Herriko hainbat emakume feministak eta pertsona sexu disidentek ohar bateratu bat zabaldu zuten Sarduiren hitzak gaitzesteko. Ba hori eta asteazkena dela hitzakiatzat hartuta, aipa ditzagun guk ere emakume musikariak. Gaurko egun ez duela 15 urte hil baitzen Ana Kirol Galiziko abeslaria. Ana Kirok, Galiziako ibilbide musikal oparonetako bat du. 32 disko argitaratu baitzituen. Herrialdeko abesti herrikoiez eta hainbat egile galiziarren konposizioez hornituz. Esaten da gainera urtean bataz beste 100 kontzertu eskaintzen zituela. Herrialde osoko erromeria eta jaialdien klasiko bihurtuz. Ba, gehiago, gaurko egunez jaio zen Lady Linda Louise McCartney jaiotzez Linda Eastman abeslari, konpositore, argazkilari eta animalien eskubiden defentsan borrokatu zuen aktivista izan zen, eta bai, Paul McCartneyren emaztea ere izan zen. Lindak sukaldaritza vegetarianoari buruzko liburu ugari idatzi zituen eta Linda McCartney's Foods Company sortu zuen. Erresuma Batuan eta Amerikako Estatu Batuetan arrakasta handia izan zuen sukaldaritza vegetarianoan aritzen zen konpainia, baina esan bezala musikaria ere bazen. 1970ean The Beatles banda utzi zenean, Paulek teklatua eta pianoa jotzen erakutsi zion Lindari, eta Wings proiektuan sartzeko animatu zuen. Grammy sari batzuk lortu zituzten, eta 1974ean Oscar sari bat ere bai. Live and Let Die abestiarekin.
Eta beste abeslari bat zoriondu nahi nukenik, Amparo Sánchez, Espainiar abeslaria, kantautorea, idazlea eta ekintzaile feminista. Zorionak, Amparo? 1983an grabatu zuen bere lehen diskoa, eta The Gang taldea sortu zuen, handik gutxira Paranoia taldea sortu zuen, eta bidaiatzeari ekin zion, Marsella, Ezauira, Granada, Madrid. 2000 urtean, Mexiko ezagutu zuen. Musika, pintura, Frida Kahlo, Chiapas eta mugimendu iraultzailea. 2005an bere 3 musikarik lagunduta, hilabete bat igaro zuen La Realidad Zapatista komunitatean. Han, Somos Viento abestia grabatu zuen. 2008an Paranoiarekin ibilbidea amaitutzat jo zuen, eta ordutik hainbat disko kaleratu ditu. Tartean, berak pairatutako genero indarkeriari buruzko bat. Que sonríes y el modo en que a veces me riñes, adoro la seda de tu mano, los besos que nos damos, yo los adoro, vida mía, y me muero por tenerte junto a mí, cerca, muy cerca de mí, no separarme de ti, porque tú eres mi existencia. Tira goazen beste aktore eta musikari batekin, Rita Garner duela 3 urte zendu zen, leuzemiaren ondorioz Garnerrek Broadwayen egin zuen debuta 1962an A Family Affair izeneko musikal batean. Ordutik, antzazlaun ugarietan hartu du parte. On a Clear Day You Can See Forever, The Last of the Red Hot Lovers, Mornings at 7, The Wedding Singerren. Telebistan ere egin zituen lantxoak, eta bere azkenetariko bat izan zen Dora esploratzailea marrazki biziduenetako Fox Amonari ahotsa jartzea. Baina bikoizketa zari garela. Dragoi bola. Guazen lagunok, anetz beteran, dragoiaren bola bila batera. Joseba Etxeberria Uriarte bikoizketa aktore, bertsozale eta musikari larrabetzuarra hiltzen atzo, 69 urte zituela, gaixotasun luze baten ondorioz. Son Goku, Dragoi bola telesaia, pertsonaiaren ahotsa zen Etxeberria. Baina hori baina askoz gehiago ere bazen bertso munduan egintzen ezagun, bati bat bertso eskolen sortzaietako bat izan zelako, 1980ko hamarkadan. Ondoren, 2000 urtean Bizkaiko txapelketako antolatzaile taldean ere, antolakuntza taldean barkatu, hasi zen lanean. 2021ko Bizkaiko bertsolari txapelketako finalean txapela ipini zion Nerea Ibarzabal txapeldunari, Moises Enbeitarekin batera. Baina guk zinemaldira itzuli behar dugu. Gaurko menua kasetuta utziko gaitu eta Iker Ganuza ekoizlea etorriko da Nosotros lanaz hitz egitera. Ondoren, Aritz Dendategik Sebastiane saria aurkeztuko digu. Ean aurkira bazten duen aurten. Gainera, Popelera hautsa lana ezagutuko du, eta baita Zeruagoak telesaia ere. Eta atzoko festaren konta ez daitezkeen batzuk akaso kontatuko dizkizugu. Eta azterketa izango du gainera gaur saioa bukatzerako. 2 ordu bizi beharrekoak. Entzuleok, iraiak 24 ditu gaur eta asteazkena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Pablo Zurutu zaira astortza, egunon? Egunon! Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia, egunon? Egunon. Ezkara gaur Euskal Herriko ahotsik osoenekin etorri bigarren kafea egitera entzuleok, baina gogoz behintzat bagatoz eta saiatuko gara, goxatzen urrengo 2 ordu hauek, gure ahotsak ere goxatzen eta berotzen diren bezalaxe. Gaur bigarren kafeak 1032 du goizak 10 eta 14 minutu, iraiak 24, eta gu urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Goiuri, hemendik txalotu dute zure muki dantza. Begira, da genero berri bat. Da, genero berri bat eta pixkat dantza disidentea ere, bai ez? Bueno, hemen aldaketak eskertzen dira noizean behin. Bai? Ez? Ez dakit. Agian. Zalantza jarriko dugu. Zalantza. Nik ez dut eskertzen. Bale, Pablo. Gauza bata ez dantza egitea eta beste da mukiak kentzea egitartean. Zaiek, gonbidatu Zuixo zaitu. golplay, zela golplay bat. Ieta honetara. Kontatu dezakegu golplay, Pablo, edo ez? Bueno, bale. Izenik eman gabe. Batea. Hori izango da dure maite dut. Uepa!
ura bezala dena bustitzean, bapatean agertzen zara goizaldean, eta dena argi duzula agertzen. Hementxe diote gure txatean, egunon gaztiak Pablo kontzertu ederra eman zenuten horeretan, zorionak. Aupa, Pablo, zer moduz atzoko gala galdetzen du hemendik Gorka, Goiuri oso ona mukidantza, pauso guapoa eta festa. Inigo eta Pablo, sin mas, Goiurin pausoekin giluraturik nago dio indiokerrek. Pablo, jersei hori oroitu dit, jersei horrek oroitu dit, gabonetako nire jertsea bildut. Aipa! Ni pentsatzen ja Durangoko azokan hotela eta guzti, ojo, ala, mugan. Ze kantu egokiago Juri, gogoratzen dut, gogoan dut behin Ismael Serranoren kontzertu batera joan nintzela, momentu hartan nire azken bikote zenarekin, nire momentu hartako bikotearekin, baina era berean nire lehen bikote izan zenarekin, tartean 14 urte. Eta Ismael Serranok esan zuen, zu hor zaudela etxerita, zure lehen bikotekidearekin, zure azken bikotekidearekin. Eta begiratu genuen elkarrit, ostras, guretzako izan dago, ezta? Guretzako. Kantu hau da oso egokia zure lehen bikotearekin egon, edo zure azken bikotearekin egon, 10 urte eta gero kontzertu batera joan, edo lehen asteko, edo lehen hilabeteko, kedada horietan, kontzertu batera joan, eta goxo-goxo besarkatuta entzuteko kantua, baldin eta ondari balin bazara, Pablo. Bueno, zeran ez tekin ondik zindazen, eta gero ja, kontatuko bat, nire maite duta? Nik gauza desango dizuet entzuleok, ahotsa atzo, pixka bat urratu nuen, gure aktore eta sortzaileekin hizketan Bataplan diskotekan, baina burua oso fresko daukate. Lanean egon zinerako egon guztia. Hori da. Gaua ere, lanean, denbora guztia. Koteka matxorekin aritu nintzen Popel filmaren inguruan, aritu nintzen Miren Gaztainagarekin, berak orain ikusi ez duen Zerua oakin inguruan, nik atzo lana besterik nuen egin, Pablo. Aixua. Baina burua fresko daukat, ahotsa urratuta daukadan arren, beraz, ez harritu nire loturekin zulasei. Perfecto. Ondai guztu, kantu egoki izan daiteke hau esaterako, hola goxo-goxo besarkatuta norbaitekin entzuteko. Bai, izan ere, hori gertatu zion bikote bati, aurreko larun batean, baten batek txatean ipatu dut, ez dakat txatea hemen horrean, baina Atlantik aldean jotzeko kere izan nuen, Bogantalearekin, eta bertan publikoan zuden batzuk ere ikusi genituen, nahiko besarkaturik, nahiko maitaturik, eta bueno, bideo bat indago kontzertu horrena, eta bideoa editatzen ari ginen bitartean, ikusi dugu, hainbat bikote zeuden, besarkatuta, dena, hola polit, eder, eta bar. Eta orduan lagun bat agertu zen estudio horretan, momentu horretan, eta esan zigun, hoi nire ezaguna da, baina hori ez da bere bikotea. Eta hor gehatu ginen denak, ez dakigu aldaketarik egon den bizita horretan azken aldean, Coldplay bihurtu geran, eta guk ere aurkitu dugun bikote sekraturen bat, edo bueno. Ez eta asko esan ez dakit, agian ez dago ez. Baina antza denez, zure kontzertura joan zen norbait, bere bikotekidea ez zen norbaitekin, eta xirriak egiten aritu zen. Nik ez dut ikusi inoren musikatzen, ez ezer. Besarkada bat bai? Bueno. Gauzatxoak. Begiradak. Zegoen, zutikako kutsarita zegoen. Ez, zutikako kutsarita da. Coldplayeko kontzertuan gertatu zena. Zuzutik zaude, eta zurekin dagoen pertsonaren ipurdia dago, pixkat, zure aurrekalde honi pegatuta, hori da kutsarita bat, ez? Oean, etzan da izango zen? Ez zen hori. Nik uste, izan zitekeen ere agian aspertuta zegoela, eta boiatua bat bestearen gainean, edo... Ez dakit. Nik bakarrik ikusi dut bideo bateko frame bat. Baina izango dira... Izanik ezki oso lagunak. Anaiarrebak, lehengusu-lehengusinak... Niri goiurik baten nola kaletigoa zera ipurdia ikutu izan dit. Nik? Bai. Aste honetan, aurreko astean esaterako. Noiz. Irratitik atera eta kroketa jate egin dozela. Aste honetan ez dugu kroketarik jate. Aurrekoan. Bai. Behin baino gehiagotan. Beraz, eta norbaitek kanpotik ikusita pentsalezak. Ui. Noski pentsalezak. Hau, bikotea dira, ez. Bueno, hoxe, zen ere maite duta, edo maite duteza, zuek erabaki, ez dakit. Niri asko gustatu zait historia. Bueno, nik nego nuke egia izatea, taldi berean ez. Bale, eta pertsona honek galdetuko dio... Kontuan izan, nik ez duela ezagutzen pertsona. Ez, baino, zure lantaldean bat zegoen norbait esan zuena, ara nik pertsona hau ezagutzen dut. Hori da, nire lagun bat. Bale, zure lagun horrek galdetuko dio agertzen denari, aizu bideoan... Ez. Horregatik ez da asko ez dago konfiantza inoren partetik. Ja. Gabe, hau da, susmo bat izan deguna, urrengo pertsona baten. Bagizu zeren usain hartzen dio den historia honi. Ilabeteak pasa ala,
magnifikatuko dela dena, eta bukatuko duzuela amaitzen, esan ez, gure kontzertu batean, batean agertu zen hau, eta morreatzen beste hau, eta... Pasagabe ere, larun batetik astazkenera bintzat ja, irratian kontatzen egin nahi, orduan, bueno, ja. Pena bat da, ez gaudela gure Tolosako estudioan gitarra bat hartzeko eta momentu honetan kantu bat egiteko. Hori da gure Inigo Daniro urrengo sekzioa. Hori da, sekzioa. Gorkak dio, Inigo ketanik besarkadak ematen dizkio golkarri beti. Hori da. Oso besarkada estuak gainera. Nik ere, ni oso sarkazarea naiz, Ea, nik Gorka Urbizuren kontzertuan ligatzen duten. Begira. Kontzertura zertara zoaz. Eta gero kontatu. Kontzertua ikustera edo ligatzera, mesedez, Gauza batek bestera eraman lezake, ez? Bueno. Bebei. Muganek kantatzen dio erreka honek dakarren urari eta gauza batek bestera garamatza. Bai. Bueno, Aizue, nik gauzatik ipatu behar nizuen, eta joan, Gorka Urbizu atzu ikusi genuela, zinemalitik ibili zen. Bai? Jo, zeinekin zegoen atzu. Ekoizleren batekin ikusi genuen. Ui, zerbait prestatzen ari dira. Edo liatuta, bera ere. Edo. Oina mundu guztia. Ander Barina garramenteriak intzegoen, hori da. Eta, euskal idazle batekin. Nik daukat furua fresko baino ezain beste. Gure idazle handienetako batekin zegoen. Izenak botatzea nahi dezu? Bai. Arkaitzkano. Emakumezkoa zen. Carmela Jaio. Ez, ama, baina ze lotxagarria deno. Arantxa Aurretuzkaia. Ez. Toti Martínez de Lezea. Ez. Pastako betaurrekoak ditu. Batzutan. Pastako betaurrekoak. Batzuetan. Jone batzuetan. Pastako betaurrekoak batzuetan. Joan den urtean Batapareneko festan ibili zen dantzan. Ni ez nintzen egon lehen urtean Batapareneko festan. Etorriko zait, saioan zehar, hainbeste izen daramatzago egun hauetan, hainbeste aktore, hainbeste koizle, hainbeste gauza, nik ja burua pixkate dantzan daukadala. Bide batez, Iker Ganuzari izango diogu, nahi duenean ere gurekin mailan eseritzeko. Nik nire maite dut eskaini behar diot, atzoko festari, gustora asko ibili ginen, hainbat, ez dakit, aktore, zuzendari, kazetari, ekoizle, denetarikan, festa horretan, tartean, gure lagunden Andres bera ere goiuri, Andresekin izan nintzen atzo gaurko entrevistak baiestatzen, eta datozen egunetan Bidania Filmseko lagunekin egingo ditugun entrevistak lotzen ere bai. Gizu ze gertatzen den Andresekin, guk pentsatzen dugula Andres gure laguna dela. Eta Andresek uste dut ez duela pentsatzen hori gutaz. Gu pentsatzen dugu daukagula Andresekin daukaguna baino harreman ez dugoa. Bueno, atzo harreman asko ez dutu genuen. Bale, Bai, dagoeneko hitz egin dugu Sitxesen dituen lanetaz, eta Sitxesko jaialdiari begira ere ze gauzatxo ekarriko dizkigun, eta nahiko lagun. Eta bai, maite dut atzo bezalako festa batean sortzen den giroa, antxe hon ginen, Telmo Esnalekin esaterako, zorionduz, berak eta Xeraldunak jaso duten sari horrengatik, Sara Fantobarekin topatu nintzen ardutxo bat hartzera egin doa zela, eta esan nion, bide batez, zorionak, gainera ikusi dut, zure diskursoa, zure sari jasotze mezu hori, Palestinarekin, nolabait kokatuz, eta Eusko Jaurlaritzari ere estutuz KAF aferarekin. Uste dut hori badela Euskal Herrian nahiko isilik dagoen afera, baina mai gainean momenturen batean jarri behar dena, eta egia esan nahiko isilik dagoen afera zer? Jaurlaritzak KAFekin duen parte hartzea. Erresa dela esatea jarrera intzibikoak dituela gizarteak aldarrikatzen duenean genozidio bat gelditu behar dela, eta ezin dela kirolaren bitartez zuritu Israelen genozidioa, baina gero zibismoa erakutsi ez sarraski horren parte eta konplizizaten ari enpresa bat elikatzen duzun bitartean. Eta bai, entzuleok sentitzen dut asko kafeko langile izango zarete, baina hemen meloi bat badaukagu. Musikariak bagabiltza Spotifytik ateratzen eta gure bizkarrakorra fustigatzen, igual denok ere hasi beharko dugu osnartzen pixka bat honen inguruan, eta atzo Sara Fantoak hori jarri zuen EITB-ko gala batean, Victoria Eugeniako holtza gainean, jarri zuen mai gainean Jaurlaritzaren jarrera hori kafen gerra edo suntsitze prozesu honetan kafartzen ari den posizioaren inguruan, da iruditu zaidan hausarte izan zela. Askorekin izan ginen, Sara Kozarrekin ere izan nintzen, eta han ere izan genuen momentu aipatzeko, haizu nik zerua baken ikusi zaitut gaur, eta ziaztu esan nik oraindik ez dut ikusi, eta horrelako kontuak beraz nire maite duta horixe, festari berari. Eta zure maite duta, Goiuri? Begira, nire maite duta da, zinemaldi honetan ere,
aldarrikapenerako tartea aurkitzen dutenentzat, egia da, horrelako jaialdi handi batean, nazioarteko jaialdi batean, hainbesteko glamour eta pompa eta kolore eta alfombra gorri eta soineko eta jantzi eta hainbeste gauza dauden zinemaldi honetan, egian erreixa dela burua soilik pelikula emanaldietan jartzea eta gure bizitzako beste alderdiak alde batera uztea, baina nire maite duta da, egun hauetan ere aldarrikapenei eutxi dietenentzat, eta adibide bat jarriko dut. Atzo Un fantasma en la batalla pelikula eskaini zuten Antzoki Zarrean, eta bueno, ez dakit badakizuen, pasaden urtean izan genuen La Infiltrada, eta urten Un fantasma en la batalla, eta infiltratu zen emakumezko guardia zibil baten beste pelikula bat, eta esan bezala atzo Antzoki Zarrean eman zuten, eta Antzoki Zarra nola agertu zen, pankarta erraldoi batekin, eta pankartan jartzen zuen infiltrazioa tortura da. Eta egia esan, begira, nire maite duta pixkat, egun hauetan ere, esan bezala aldarrikapenei eusten dieten hoientzat, eta egia esan pixka bat nazkatuta gaude, horrelako pelikulekin esango dut, iritzi pertsonala da, baina pixka nazkatuta gaude, eta gustatu zitzaidan behintzat pankarta hori. Pelikula ikustera joan zen jendeak behintzat beste buelta bat emateko buruari, eta gero bakoitzak jakingo du, zer pentsatzen duen, eta horretan ez naiz sartuko, baina behintzat ikusteko, zer gertatzen da hemen. Entzule goizeko 10:27 ditugun honetan, gure gaurko lehen gonbidatua aurkezteko moduan ere bagara, hemen txatean bota egote mezuren bat, nola egiten da sartzeko, gauzak ez dira inerrexak, gorka. Ez da bat errexak Euskal Zinearen galan eta batezen ondorengo festan egotea, baina batzuk lortuko nuen egotea eta horregatik, gaur gure entzulei kontatzea ere, bada nolaiteko konpromiso. Atzuk gertatu ziren gauza batzuk, dena ezin dizuegu kontatu. Si ara escrius de recer, de tanta melangia et perdràs pels camins d'una tristor venina, et perdràs pels camins d'una tristor venina. Atzo Jon Olivares aktorearekin izan nintzen aipatzen ari naizen Euskal Zinearen festa honetan, baita itziar atintzarekin ere. Jon konbentzituta zegoen, nirekin izketan, ez zela posible nik zinemaldian ikusi izana, aurten. Eta nire artean nik Jon Olivares ikusi dut. Eta gira 15 pelikula, film labur ikusi ditugun dagoeneko zinemaldiak bere meridianoa gainditzen duen honetan, eta tira hortxe, buruari bueltaka, eta bera ez, akaso itzi bai esaten zidan, itzi bai baino, zu ikusi zaitut zinemaldi honetan, eta batean zaz, konturatu. Badira pelikulak zinemaldian estreinatzen direnak, eta badira pelikulak zinemaldira iristen direnak dagoeneko bide bat eginda. Eta bertan, berpizten moduko bat bizi dutenak zinemaldiaren onditasun honetan. Aurten Gudaberriaren atarian hasi zuen bere bidea Nosotros filmak. Lamia Producciones eta Vertigo Filmsen arteko koprodukzioa, Elena Tabernak egokitu du Isaac Rosaren Feliz Final liburua, eta pelikula bere ekoizpenetik aztertzeko Lamia Producciones ekoiztetxeko Iker Ganuza gurekin dugu dagoeneko, eta aurkeztuko dizuegu. Iker, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon, eskerrik asko. Zuetzinen atzo festan egon, ez da? Bai, egon ziren. Oso fresko ikusi zaitut. Nire hautsan nabaritzen. Nabaritzen da puntxu bat, Politak izaten festa hauek. Bai, oso polita. Atzokoa eta lehenengo egunekoa ere bai polita izan zen. Baina atzokoa Euskal Zineman festa zen, tardun jende ezagun asko arkitu nuen. Lehenguan kontatu zigun, Luro Leizola kontatu zigun, joan den urteko festan, sektorerekin izan zen. Edurne Azkarateri esan ziola, ez zutela elkar ezagutzen eta festan gerturatu zela Edurneren gana eta esan ziola. Edurne film labur bat egin nahi dut eta nahi dut zu izatea protagonista. Eta Edurnek baiezkoa esan zion. Eta aurten estrenatu dute variaciones. Beraz, datorren urtean, ikusiko dugu, atzoko festan, ze egosi zen. Ze egosi zen. Ze horrako festetan gauza gertatzen dira. Inigoren mozkorraldia zain. Aizu. Lanean zegoen. Bale. Nik atzo, lotu nuen, Aitor Etxebarriarekin,
bide batez Aze Soinu bandak osatu dituen gaur gurekin izango dugun Popel proiekturako eta baita bihar entzungo dugun Karmele pelikularen protagonisten, Karmele pelikularentzako Aze Soinu banda egin duen. Eta Zeru Hauak. Eta Zeru Hauak, gaur izango da Koldo Almandoz gurekin, izan nintzen Kote Kamatxorekin, gaur Kote Kamatxo ere etorriko da gurera. Hori etzegoen lotuta, baina atzo esan? Kontatzen dizut. Beraz, atzo gu lanean. Festan gauzak gertatzen dira, bai. Eta Iker Ganozari galderat egin behar diogu segituan, beti egiten duguna, hemen zinemaldian, baina galetu behar diogu, atzo negozioaren bat abiatu gote zen. Egontzen konversazioaren bat pentsatzeko, hemendik igual pelikularen bat aterako da. Bueno, bai, beti, festa hauetan jendea ezagutzen duzu, jende berria ere bai, atzo dibidez Katixa Agirre ezagutu nuen, ez nuen ezagutzen, eta beste zenbait, eta, bueno... Katixa Agirre zen atzo Gorka Orbizurekin zegoena. Lehen aipatu dugu, Gorka Orbizu ikusi zuela idazle batekin, baina... Ez zitzaidan Katixaren izena etortzen, da hori gona izataskatu. Bale, listo, osando, eskerrik asko. Bai, eta gero, negozioak edo, bai, ez dira sortzen, baina... Ez dira maigainera ekartzen, baina bai aipatzen dira. Lehenengo pausua igual ematen da, edo ideiak eta aztarnak ikusten dituzu eta gero segitzen dituzu zinemaldi eta gero. Ze ondo. Bueno, Iker, guk zinemaldi honetan gure gonbidatu guztiei galdera bat egin diegu eta zuri ere egin behar dizugu. Eta galdera da, ea gogoan duzun zineman ikusi zenuen lehen pelikula zein izan zen? Ni? Bai, zuk ikusle bezala... Zinemaldian ez orokorrean, zure lehenengo esperientzia zinema areto batean. Ba, ni 5 edo 6 urtekin, aitarekin En Busca del Arca Perdida filma ikustera joan nintzen. Epa! Esango zenuke gogoratzen zarela erabat, edo aitak gerora kontatu dizulako gogoratzen zarela? Gogoratzen zara, ostras! Bai, ibiltzen ere ginen, familia osoa, eta aitak, hola, jo ninduen bizkarran, eta etorri, esan zidan, Joan Margarazinera ikustera. Anaia txikiagoa zen, eta orduan bera despistatu egin zen, eta joan zen, eta nirekin ni eraman nuen. Ederra, hemen gure zerrendarako. Bai, zerrenda oso proia osatzen ari gara, Bai. En Busca del Arca Perdida, Jurassic Park esan zigoten, Liberata Willy. Bai. Jurassic Park uste dut bi aldiz aipatu dela, bueno. Ez da inore torri oraingoz esatea, bere lehenengo pelikula zinean Tarkovski izan zenik. Normalean... Ez zure lehenengo pelikulak ez zindu izan. Egongo da baten bat. Edo, Padre no hay más que uno. Aizu Iker, aipatu duzu ez, atzoko festa bezalako momentuetan, eta zinema jaialdi batean zehar, zinemaldi guztian zehar sortzen direla ez, konversazioak sortzen direla, ziurrenik proiektuetarako lehen harreman diren oiek eta galetu behar izugu nosotros filmaren inguruan. Lehen harreman hori nola izan zen. Koprodukzio bat da hau, Vertigo Filmsekin, badu euskal zinearen esentziatik, ikusten da kredituetan ere, zuzendaritzan, aktoreetan, aipatu du Jon Olivares bera, eta bar. Baina koprodukzio oso sendoa ere bada, nola iritsi zen zuenera, nola baite proiektu hau? Bueno, eleberria, ez? Azitzen dena eleberriarekin, Helenak irakurri zuen, asko gustatu zitzaion, Helena bikote amodioari buruz, maitasunari buruz filme bat egin nahi zuen, zuela urte asko, eleberria hau irakurri zuen eta maite mindu egin zen, eta lehenengo harremana Isaac Rosarekin izan zen, idazlearekin. Eta, harreman ona izan zuten, gero Helenak hasi zen gidoia lantzen, eta, gero, finantzak eta lortzeko eta beste erlazio batzuk osatu genituen, adibidez Vertigorekin, ETB ere bai proiektuan dago, Televisión Española, eta hori denarekin ja lortu genuen pelikula egitea. Bide luzea izan zen, baina... Aipatu duzu abia puntuan liburua dagoela, eta burura etorri zitzaidan niri entrevista egin behar genuenean, zinemarako diru laguntza baterako eskakizunak betetzen direnean, izan ikan, izan jaurlaritzan, agertzen da ez, gidoiaren erregistroa eta gero lan original batean oinarrituta baldin badago, beste lan batean horren eskubideen lagapena, akordioa. Ezertan hasi aurretik Isaac Rosarekin hau akordatu behar zegoen, nolabait pelikulat egingo dugu eta abia puntua arekin akordio bat lortze izango zen, ezta? Bai, kontratua ezen Isaac Rosarekin sinatu baitzik eta Planeta... Liburuaren eskubideak dituen argitaletxean. Bai, argitaletxea zen, eta haiekin hitz egin genuen, baina haiek esperientzia asko zeukaten, eta nahiko erresa izan zen
batez ere Isaac Rosak nahi zuelako Elena Tabernak bere eleberria zinera eraman zezan. Orduan nahiko erreza izan zen prozesu guztia, beti negoziazioak zailak dira eta toma idaka, baina lortu egunuen nahiko askar. Eta gero, Isaac idazleak beti babestu gaitu asko, batez ere Elena, bere idazkera prozesuan, eta gero pelikula egiteko beti bere babesa eta bere askatasuna handia eman diegu. Eta promozioan gero asko lagundu gaitu ere bai. Nosotros bada oso pelikula intimoa, oso barrenetik bizi den pelikula bat, eta bada ere nolabait historia bati hurbiltzeko begirada berri bat ere, ez? Horre Isaac eta Elenaren begirada, dualidade hori, egon badago, izan zitekeen gainera gustoko ez izatea, baina badakit Isaki gustatu egin zaiola, Elenak egin duen lan hau. Bai, gustatu zaio, eta egia da ezberdinak direla, ez? Eleberria irakurtzen baduzu eta filma ikusten baduzu, badaude ezberdintasun nabaritzen dira asko. Batez ere, estrukturan, Isaac Rosen liburua, kontatzeko modua da inbersoa, ez? Azten da... Oso amaieratik eta... Bai, azten da amaieratik eta bukatzen da bikotea elkatzen denean. Eta, hori zinean saia zen egitea, gure struktura pixka bat arraroa da, saltoak ematen ditu, baina ez da hain struktura inbertso horrekin kontatzen. Hola, soy Ángela. He estado en tu conferencia. Imagino que te acordarás. Me acuerdo. Te he estado buscando, pero no sabía tu nombre. Quedamos en 5 minutos en recepción. Vale. Genial. Hasta ahora. Hace lo que le da la gana. ¿Te vas a ponerme a explicar otra vez cómo tengo que educar a mi hija? No te aguanto. ¿Te vas a separar otra vez? La separación es una cosa de adultos. Que empiezo a creer que tenía razón. Que la nuestra es una buena relación salpicada de malos momentos. Me alegro que pienses así. Maria Vázquez eta Pablo Molineroren lanean sostengatzen da gidoi hau, oso protagonismo dual eta bikotearengan protagonismo handia duen pelikula da. Garbi izan zenuten auto hau hasieratik, casting lanketa luze bat egonda edo Elenak bazuen hasieratik bere buruan zer nahi zuen, nola nahi zuen, nolako izan da pixka bat bilaketa hori. Luzea izan zen. Xabi Atxata, Flor González egin zuten, hemen asko lan egiten duten casting zuzendariak, eta prozesua igual urte bat edo pasatu genuen, ez? Ez denbora guztia, baina aktore asko frogatu genituen, eta, Elena zalantzak zituen, ez? Nola filme honetan oso garrantzitsua da aktoren, filme guztietan, baina batez ere honetan oso garrantzitsua da aktoren lana, eta beraiek pisua daramate, eta orduan, aukera aproposa egin behar genuen. Baina, azkenean, ikusi genituen Pablo Molinero eta Maria Vázquez, eta elkarrekin ere bai frogak egin genituen, ea nola kimika hori funtzionatzen zuen, ez? Guztuz lehenengo Maria Vázquez aukeratu genuela, eta gero aurkitu genuen bere bikotea, eta haien arteko kimika handia zen, eta horregatik Pablo Molinero aukeratu genuen. Gaur Pablo Molinero gongo da filmaren aurkezpenean, Maria ezin izan du etorri, baina oso pozik gaude beren lanekin. Bi aktoren gainean esaten du sostengatzen dela, produkzio ikuspegi batetik ere, ez delako akaso ikargarezko zailtasun tekniko edo auskalo zein dituen, baina era berean oso intimoa den horretan asko zaindu beharreko pelikula bat ere bazen. Ez dakit produkzio ikuspegitik zein izan diren zailtasun nagusiak, zein izan diren erronkak iker, non egon den esateko zuentzat, ekoizleentzat, akaso lan edo erronka nagusia. Filma hasi baino lehen, grabaketa hasi baino lehen, zailtasuna izan zen, dirua lortzea, ez? Azkenean pelikula oso intimoa da, ez da oso komertziala, eta orduan filme mota
hauetako proiektuak, genero mota hauetako proiektuak oso zailak dira finantzateko batzuetan, eta kasua izan da. Baina, bueno, indarrez ibili ginen eta azkenean lortu genuen. Eta, bueno, eta gero, ja grabaketan zailtasunak zeinek izan dira, bueno, prozesua oso nahiko kreatiboa izan da eta nahiko askea, ez? Improvisazioa eta, bueno, batzuetan grabaketa planak aldatzen ziren, eta, bueno, pixka bat talde guztia zegoen prozesu hori babesten eta laguntzen. Eta, bueno, hori izan da pixka bat zaila, baina gero oso laisa egin dugu lan, uste dut Elena oso gustora lan egin duela, eta bueno, grabaketa prozesuan gauza asko sortu dira, gauza berriak eta gauza politak filman daudenak. Ari gara ospatzen zinemaldia honetan batetik, euskarazko film asko ikusten ari garela, bestetik Euskal Herrian eginako ekoizpenak ere asko direla, eta nolabait ari zaigu gertatzen ere Euskal Herrian eginako ekoizpen horien ondorioz, Euskal Herriko hainbat leku oso zinematografiko edo oso rekurrente ari direla bihurtzen, ez? Akaso duela urte batzuk ezen hainoikoa, nerbioi herribera izatea travelin baterako espazio ohikoa eta bapatean ari da hori indar bat hartzen. Ekoizpenak Euskal Herrian eta Euskal Iruditerian ere ari diralako eragina izaten ez iker, gero eta gehiago rodatzen da, grabatzen da hemen. Bai, pizgarri fiskalak efektu handia izan dute eta grabaketa asko erakar egin dute. Eta orduan, bueno, azken urtetan Bilbo filme askotan, azken 3 filmak Bilbon grabatu ditut, Bizkaian, baina Nosotros eta aurrengoa, Una vida no tan simple, oso filme bilbotarrak dira eta Bilboko paisaiek ikusten dira. Batez ere, Una vida no tan simplen, ustut paisai politak ikusten direla, neguko paisaiak, eta ez bakarrik intimidad serian ere bai, denetarik ikusten da, Bilboko munduko puntu asko ikusten dira, eta beste filme askotan ere bai. Paisaiak eta etxeak, ni orain etxe bilan abilela, pelikulak ikusten ditut, eta uste zinemaldi honetan aterako naizela, horrela, ez dakit, lodearekin, esan ez, ze etxe polita hau, eta ze etxe polita hau. Nik arazoa daukat, pelikuletako etxeekin, eta badakit, ez dala errealitatea, eta pelikula baterako baita etxeak, tamaina berezi bat eduki behar duela grabatu alizateko, eta bata eta bestea, baina inbidiak jota nago, Nire bai. Gauza bat esango dizuet, beraz, bioi, arte zuzendari oso onak ditugu Euskal Herrian, eta gure produkzioetan eror daude, seguru zinemaldia pasata tartetxoren bat hartuko dutela zuen etxeak, zinematografiko dekoratu nahi balin badituzue, arte zuzendarien gana jotzea besterik etzaigu geratzen. Bueno, Elena Tabernaren filmean, Akantilado filmean, zegoen etxe oso polit bat, protagonistarena, eta, bueno, Kanariesetan zegoen kokatuta, baina egian Pasaian zegoen. Etxe hori azkenean, nire lagun ekoizle batek erosi zuen, han ikusi zuen. Pelikularen ondorioz? Pelikularen ondorioz, bai, hemengo ekoizle. Ze ona. Koldo Zuazuak harrapatuko du bera ere. Nire nintzen pentsatzen gure azkeneko rodajetik nik tulipa lanpara merke bat geratu nuela. Bueno, bakoitzak alduena, inigo. Arte zuzendari hor bildu zen da, aizue, hau dena, ze ingo dugu, hau eta beste. Jo, nire hau, ensaio lokalerako oso ondo datorkit eta geratu nuen, oso merkea zen. Eta nik ziurrenik, geratu ziren azken pintxoa jango nituen. Ziurrenik. Ni batzutan detailetxo bat, ere bai, arteko detailetxo bat, bai, oroigarri bezala edo. Horrelako tulipa txiki batek oso merkea izan daitekenak, eta arte zuzendaritzan beste 10 tulipa egongo ziren edo euskalo, baina mendik urte batzutara esango duzu, bida, tulipa hau zuzendari honen fin labur hontatik geratu genuen, eta ja beste balio bat hartzen dute gauzek, eta nire etxea, souvenirs beteta dago. Izu, Iker, gaur izango da emisioa lehenengo eta bakarra, aipatu dugu lehen, dagoeneko pelikulak bide bat egin duela, eta zinemaldiak nolako berpiste bat eman diola. Arratsaldeko, gaueko 10:00 izango da proiekzio hori, Printzipe zinemetako 2. aretoan, eta lehen ere aipatu dugu, lantaldearen zati bat ere proiekzioan izango dela, azken deialditxo hori egingo diogu entzulei. Uste dut sarreraren bat geratzen dela? Bai, oraindik sarreraren bat geratzen da. Beraz, azken deia egingo diogu entzulei gaurko proiekzioera joateko.
Esaiguzu, nola konbentzituko ditugun? Bueno, filme oso polit bat ikusiko duzute, oso hunkigarria, kritika oso onak izan dituena, zinetan estrenatu zenean. Eta, bueno, Made in Spain sekzioa da urtean Espainian pixkat filme garrantzitsuenak elkartzen dituena, ez? Filme delikatua, filme intimoa, oso begirada sensiblearekin egindako pelikula. Eta oso egiazkoa, ere. Eta oso egiazkoa. Gaueko 10:00 izango duzue ikusgai, Nosotros, Elena Tabernaren filma, eta bere ekoizlik Erganuza, gurekin izan dugu Iker, mila esker, jarraitu gozatzen zinemaldian, nik aipatu dut, hola meridiano giroan gabiltzala, gutxi gora bera, ez igual ja gaindituta, ja azken txampan pixkanak amurgiltzen, gozatu, atera daitezela proiektu asko egun hauetatik, eta etorkizunean ikus dezagula elkar berriz ere, egindako ekoizpenen inguruan aritzeko. Eskerrik asko. Somriure m'ajuda a viure aquest camí i aquest destí que ens ha fet família. Les pregàries, reflexions i tants petons regaran tots els racons dels meus dubtes i il·lusions. Fa tants anys que ja no et trobo, els teus fruits són plens dels buits. Ara et canto i ja no et ploro. I quan l'aire de la fred i el sol va pujant a poc, jo t'estimo de debò i et ploro. Vull cantar tot el meu dol. Quan l'arbre del record i el dol va florint de sol a sol, m'esgarrapo aquest dolor i celebro, vaig sentint amor. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Recuerdo que al llegar ni me miraste. Fui solo una más de 100. Zinemaldira etortzen den pertsona bakoitzarentzat esperientzia bakarra eta aldera ezina da jaialdia. Ez da begi berdinekin ikusten Nurembergi buruzko pelikula bat 8 edo 80 urte dituzunean, ez da berdin ikusten Un fantasma en la batalla euskalduna edo espainola bazara, eta ez da berdin ikusten El regalo hijitoa edo paioa izan da. Me disfrazo de ti, te disfrazas de mí. Eta urtengo edizioan esperientzia aldera ezin asko biziko dituzte ikusleek. Egongo da gaur 80 urteko gizon euskaldunen bat, Maspalomas pelikulari begira, pentsatuz nolakoa izango ote zen bere bizitza armairutik atera izan balitz. Egongo da 70 urteko besteren bat, pentsatuz ze astuna egiten zaion armairua hainbeste urtez, armairutik kanpo denbora eman ostean. Egongo da 20 urteko neskaren bat, jone batzuetan ikusiz, aste nagusia iristeko desiatzen egongo dena bere lehen sexu harremana edukitzeko. Eta egongo da 18 urteko besteren bat, pentsatuz, konpartxe hartan ikusten duen neska horri ere neskak gustatuko ote zaizkion ala ez. Sin que yo te diga nada, que tus llamas sean legañas enganchadas a mis vértices. Zinema eraldaketa sozialerako tresna izugarria baita. Horregatik, Sebastian saria sortu zuten duela 25 urte. Donostiako zinemaldiko lehiaketara doazen sail ofizialetako edo zeinetako LGTBIAQ+ film onena saritzen duena. Onena edo behintzat kolektiboko pertsonen balioak eta errealitateak ondoen islatzen dituena.
Ez dute lan erreixa izango aurten Samantha Hudson edo Jorge Murielek idatutako epaimaiak. Baina guk gehiago jakiteko Aritz Dendategi gonbidatu dugu gurera egunon. Egunon. Zer modu zaude? Nekatuta. Nekatuta? Ahotsa hartuta daukat, baina, bueno, egingo dugu. Nekatuta zinemaldiaren gatik edo beste arrazoiren baten gatik? Bueno, beste arrazoiak, hau da antolatzeaz da erresa izaten, eta urte guztiko lana dago hemen isladatuta 8 egunetan. Ari gara gu galdera bate errepikatzen, gonbidatu guztiei eta zuri ere egin nahi dizugu. Galdera da, ea gogoan duzun zure bizitzan zinema areto batean ikusi zenuen lehenengo pelikula. Begira, hori ez nuke jakingo, momentu honetan esaten, baina bai izango dizut Martxelo Rubio zala nere monitore, txikian itzenean, eta orduan berak sinatu behartzidan kartela. Egin zuen 27 horas. Manibel Berdurekin, Antonio Banderas, eta orduan ni etorretzen itzen Maria Cristinara, nire monitoreak firmatu behartzidarako. Buah, ze ona. Eta zinema, momentu enten ez daukat gogoan zein izan zan aurrenekoa. Nigo Maribel Berdu esan du, zure lehenengo pantalla bidezko maitasun amodio krasha edo. Bai, gure belaunaldiak izan zuen Kanguros izeneko telesail bat, eta antxe Maribel Berdu bazen mito bat, eraiko mito bat. Martxelo Rubio, gerora iritsi zen gure imaginariotara, eta beste mito bat eri izan zitekeen, baina bai, Martxelo beranduago iritsi zen gurera. Zerrendan jarriko dugu hau ere, zerrenda osatzen ari garelako, baina, bueno, Sebastian Esariaz hitz egin behar dugu, aipatu dut nik 2000 urtean sortu zela, bueno, 26. edizioa da urtengoa, asko aldatu da panorama? Bai, guztiz. Asko aldatu da kolektiboarentzako, sortez, eta asko aldatu da zinemaldiarekin daukagun harremana ere. Hasiera batean, gure elkarteko personak pelikulak ikusten zituzten, eta hortikan ateratzen zian reskatatzen zituzten, filma horiek, interesa sortzen zuten filma horiek kolektiboan. Orain ja elkartea gure kaxa lan egiten dugu, baina beti zinemaldiarekin oso lotuta. Eta zinemaldiak ere ematen dizkigu zein pelikula diran, eta zinemarekiko daukagun hartu eman estu hori egunero isladatzen da. Aurtengo edizioan 13 film dira hautagaiak, Sebastian Sarirako. Eta gero besteren bat sartu genuen azkeneko momentuan. Azkeneko momentuan beste bat sartu zen, aipatu dut nik, sail ofizialetako hainbatetan agertzen direla, hau da, izan daitezkela New Directorsekoak, edo izan daitezke Zinemirakoak, edo desberdinak. 13 film, beraz, epaimaiarentzako, aukeraketa ez da erraza izango. Azkenean 15. Epaimaiak, ikusi beharko ditu guztiak, edo banatu egiten dituzte, edo nola izaten da? Ez, horrela danak ikusten ditugu. Danok ari gira ni ere epaimai moduan nago, eta dano gaude momentu enten 15 pelikula horiek ikusten. Eta logikoki ikusten ditugu danak. Ikusi nuen... Behar dan moduan. Guen dela egun pare bat, Jone batzuetan ikustera joan nintzen, eta Samantha Hudson zegoen aretoan. Atzo izango zen, segurena, pentsatzen dut, baina bai. Eren egun? Jone batzuetan eren egun ikusi. Eren egun, hori da. Eren egun, bai. Eta antxe ikusi nuen Samantha Hudson, eta pentsatu nuen, ez du lan makala, oain hemen aukeratzeko, ez da egitez, behintzat LGTBIQ plus errealitatea gehien edo bekien islatzen duen pelikula. Daukazute irizpide zerrenda bat edo zuek bozketarako lagungarri egingo zaizuen ideia txantilloi edo dana dalakoa? Guk beti presente eukitzen dugu 60, 40 hori, ez? Esan nahi dut, kolektiborako garrantzitsuak diren gaiak jorratzea 60 hori mantentzen dugu, ez? Zinematografikoki ikusgarria izan daiteken puntu hori 40 hori, ez?
duda ukitzen dugu hor, 60, 40, nola, ez? Baina irizpidea bai daukagu garbi kolektiboarekiko zer esan nahi bat euki behar duela, logikoki. Izan daiteke pelikula bat oso ona eta oso ondo egina, baina agian kolektiborako ez daukala horren beste pixu. Orduan agian horrek galduko luke, orduan irizpidea hori izaten da. Ez dizut galdetuko zein den, baina bai jakin nahi dudala, ea dagoeneko zure buruan favoritoren bat. Ez dizut esango. Ez, baina badago. Zein den, ez da ere, badagoen edo ez dagoen favorito bat. Oso. Goiuri, kazetaritzaren kode deontologikoak alde batera utziko ditugu, tergiversazioa baleko bihurtuko dugu tarte batean, eta esango dugu, bai, ez horpilen ikusi zaiola. Bueno, hori bakoitzaren interpretazioa. Nire aurpegiak zesaten duen. Bueno, esan dugu, 15 pelikula hortengo edizioan, ja 26. Edizioa, panorama aldatu dela aipatu duzu, baina baita saria bera ere. 2013an eman zenuten beste pauso bat nolabait esateko, eta Sebastianen Latino saria aurkeztu zenuten, Latinoamerikako ekoizpen gai honetako, ekoizpen onenak eta lantzeko. Zergatik eman zen jauzi hau? Bueno, konsideratzen genuen, zinemaldiak ere pauso hori egiteko tantzegon, Latinoamerikara jotzeko, Latinoamerikar filmak pixka bat gehiago auspotzeko, laguntzeko ikuspuntua hor zegoen, eta gu nahi izan genuen ere bai paraleloki horretara, ez? Eta kontutan edukita Europa mailan eta aurreneko mundua ditzen dana, edo Europa mailan kolektiboak daukagun sortea, esan genezake modu batera, Latinoamerikako herrialde askotan ez dago. Ez dago, ez da existitzen, eta oso urrun gelditzen zaie Europako kontu hau, ez? Horregatik jarri nahi izan genuen fokoa hortan ere bai, eta beste realitate batzuk ikusi zentzu hortan. Orduan bai, atera genuen bigarren sari bat. Bigarren sari hau, esan genezake, aprobetxatuko dut pixkat gauza batzuk argitzeko ze funtzionamentu desberdina egiten du. Latino honek bere bidea dauka, bale? Sebastianek zinemaldiak egiten du hautaketa, orain esan duzun bezala ikusten ditugu filmak, eta ostiral honetan emango dugu saria. Sebastianen Latinok beste bide bat dauka. Bide hori hasten da urrian, orain. Bukatzen dugunean zinemaldia, urritikan ekainera bitartean, datorren urteko ekainera bitartean estrenatzen diran Latinoamerikar filma hoiek, beste zinemalditan, izan daiteke Seminci, izan daiteke Guadalajara, izan daiteke ja otsailan Berlin, batez ere Berlin, Cannes, Maiatzan, horiek danak egiten ditugu ja ikusi, aurten ikusi ditugu 26 pelikula, lehengo urteko urritik aurtengo ekainera arte, hautaketa mini short list horietako bat egiten dugu, eta horietatik aukeratzen dugu irabazlea. 5 izaten dira short list horretan, eman genituen izenak uztaila, abuztuan, eta badakigu zeinek irabazi duen, eta aurten, beste batzutan ez da gertatzen, baina aurten bai zinemaldiak hautatu du, eta Horizontes Latinos itxiko duen filma da La misteriosa mirada del flamenco, kasu honetan Diego Céspedsena. Eta bai, ostiral honetan, 2 sariak emango ditugu, bat kursalean, bestea Bidasoa eta Brunen. Bueno, orduan, nekatuta egotearen arrazoia ulertzen dugu, antolatzeko gauza asko bai, pixka bat. direlako, bueno, ez delako esan bezala soilik zinemaldira mugatzen, urtean zeharreko lana delako. Berlina aipatu duzu, eta galdetu nahi nizuke, eta hoia iritzi pertsonala da, ze hemen egun hauetan atera da iritzi bat, edo aurreikuspen bat esanez,
badibidez Maspalomas filmak Berlinen sekulako arrakasta edukiko lukela, eta Donostia klasikoa delako, agian arrakasta hori mugatuta ikusiko dela. Zuk uste duzu hori egia dela? Bi jaialdi oso desberdin direla zentzu horretan eta agian onarpen gehiago edukiko lukela horrelako pelikula batek han, Berlinen. Vale, aurrera kodigo deontologiko hortara jungo naiz. Tiraka eta tiraka izatea. Beste ikuspuntu batetik, baina bueno, hortxe dago. Orduan, ez dut asko esan nahi filmari buruz. Hori da, filmalde batera utzita, bi jaialdien alderaketa. Bi jaialdien alderantzea, a ber, bueno, Maspalomas hemengo personai batzuk dira, hemen kokatuta dago, euskaldun karakterra dauka Vicentek, Donostian dago, eta Donostiarra badakigu nola gean. Eta euskaldunak nola gean, ez? Hori oso desberdina dela Berlin batean, bai, noski. Berlinale batean, noski. Azkeneko urteetan, zortea aukidet, bueno, azkeneko 4 urteetan Berlinalen egon naiz, eta ikusi dut, iria hobeto ezagutzeko denbora eman dit. Eta, bueno, filman azaltzen dian gauza konkretu batzuk, igual barneratuagoak daude Berlinen, gure Donosti txikian ez daudenak, ez? Spoilerrak ja kasu honetan uste egin daitezkela, gela ilunak, festak, horrelako gauzak, bai, beste tokietan barneratuagoak egon daitezke gure Donostia baino. Orduan, arrakasta, bueno, hori da. Personalki, Donostiar batek egindako filma egitea gauza oso personala izan dana, badakiguna Jose Marirentzat oso personala izan dela, eta hemen estrenatzea, niri behintzat polita iruditu zait. Bai, uste dut, jaso duten, ez ondo erantzun. Erantzun du, oso ondo, politikoki oso erantzun zuzena, lokatzetan sartu gabe. Nere botoa emango dioten edo ez, ez dizut erantzun. Hori ez dugu galdetuko. Aipatu duzu, ostiralean sari banaketa, beraz ez dizugu denbora gehiago lapurtuko, irratiare horrelakoa da, eta gai asko landu behar ditugu gaurko saioan. Barkatuko jazue, minututxo bat, azken minutu hori, bai erabak gustatuko litzaidak hitz egitea bi sarietaz gara hitz egiten, baino urte guztiko lan horretan daukagu, eta garrantzitsua iruditzen zait jendeak ezagutu dezan, daukagu 3. hanka bat. Hirugarren hanka hori antolatzen dugu gure kontura eta Donostiko Zinemaldiko industria sailarekin batera, eta dira topaketak. LGTBIQA+ topaketak beste zinemaldiak daude, Espainia eta Latinoamerikakoak, eta hori egiten dugu orain dela 11 urtetik. Latinoa orain dela 13, topaketa hauek 11. Orduan atzo San Telmo Museoan egin genituen hitzaldiak, egontzian berdintasun ministeritza, kultura ministeritza, ekologiako puntuak ere jorratu genituen, eta bai, iruditzen zaigu puntu bat, jorratu genuen oso sakonean, letra bat, gure kolektiboaren letra bat oso invisibilizatuta dagoena, dela I hori, intersexualitatearen puntu hori. Hori atzo jorratu genuen, oso gai interesgarria izan zen, eta gogoraraziko dut, lehengo urtean ezin izan genuen, eta ezin izan ziguten spoilerra egin, baina filma bat egontzan sail ofizialean, konklabe izan zuena, spoilerrek ezin zen egin, Oskarretara juntzan, jende askok pentsatzen du T-rekin daukala zerikusia transarekin, baina benetan I horrekin dauka zerikusia intersexualitatearekin. Orduan hori beste momenturen batean jorratu beharko dugu, baina gauza horiek ere mahai gainean jartzen dira zinemaldian, eta 25 zinemaldi desberdin daude Espainia eta Latinoamerikakoak hemen gurekin.
zorionak egiten duzuen lan guztiarengatik, animo azken txampa honetan, gorde indar batzuk behintzat ospatzeko sari banaketaren ondoren festatxoren bat egiteko edo... Egingo dugu zerbait, moldatuko geha, hortarako beti ateatzen da indarra. Hori da, hortarako beti. Eta eskerrik asko gurera tortzeagatik, eta ikusiko dugu elkar, datorren urtean agian, nahizu? Zinemaldian hemen. Edo akaso lehenago gai askutzi ditugu. Edo urtean zehar, noski baiet. Bueno, eta ostiralean sari banaketan, bidazoa taprunen 6:30. Perfecto. Hortxe deialdia jaurtita. Hortxe deialdia. Jennifer Lawrence egongo da, hor kusalean, baina, bueno, bidazoan ere ondo pasako dugu. Zalantzarik gabe. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Entzuleo goizeko 11:06 minutu, eta bagoaz azken ordukoaren bila Bilboko estudiotara, Itxaso Leon lankidea antxe dugu, eta Itxaso egunon. Kaixo egunon, gaur goizeko gaietako batzuk aipatuko ditugu. Maderas del Llodio enpresako langileek greba mugagabe hasi dute. Egunotan kontatu dugu, enplegu erregulazioko espedientea mantentzea erabaki duelako enpresak. Eta horren ondorioz, lantegiko 151 langileetatik 39 kaleratuko dituztelako. Greba mugagabea aurrera doa eta langileek egunero mobilizatzen jarraitzen dute enpresaren erabakiak salatuz. 3 egunez, fabrikaren ateak itxita eta produkzioa paralizatuta egon dira. Galder Barbadok greban parte hartzen ari den langileetako bat, naiz irratian izan da gaur goizean. Bueno, pues ni gaur ez naiz joan goizean, baina, hotza ari dira pasatzen egun hauetan. Baina, langilea, momentuz ez da inor sartu lanera, badago produkzioa eteta dumean, eta, langileak motibatuta eta indartsu. Langileen ezoiko lanuzte horrek arrasta utzi du, baina aldi berean haien borroka indartzen ari da. Kezka giroa, ez, batez ere. Ikusten ari garelako, azkenengo esperientzia guardian daukagu, ez, duela hilabete batzuk, eta ari gara ikusten, nola ez dela bakarrik madera guardian edo ez, nolako enpresa, baizik eta ari direla, eskualdea gutxinaka desmantelatzen, ez? Eta, ikusten ari dira, beraiek direla urrengoak, ezta? Pizka giroa hori da, ez? Baina, bai egia dela, ikusten ari garela bai, zein den bidea, ez? Eta bidea, naiz eta gogorra izan, hau dela, ez? Kalera ateratzera eta borroka egitea eta batasun hori, ez? Bai, arraituko dugu gai honen inguruan informatzen, eta beste kontu bat, auzolan artistikoa oinarri uraren lokarriak emanaldi berezia sortu dute Azpeitian, herriko hainbat norbanako eta talderen gogo eta ahaleginetik sortua. Memoriarik eta kolektiboa etorkizunari begira adierazi dute ohar baten bidez. Bertan azaldu dutenez, horren guztiaren pizgarria izan da, duela 50 urte, 1975ean Frankoren erregimenak burutu zituen hilketa lazgarriaien akordua. Irailaren 27ko goiz itxu hartan txiki eta ota egiez ezik, Baena Sánchez Bravo eta García Sanz Frapeko militanteak ere fusilatu zituzten. Argirik gabeko egun hartatik ere badatu zela adierazi dute. Garaiura oroitzetik abiatuta, askotariko herritarren lana, borroka eta konpromisoa aintzatetxiz, gaurko eta biharko Euskal Herriari begiratuko diote urriaren 12an Azpeitiako Soreasu antzokian aurkeztuko duten lanean. Amaitzeko goiz honetako beste gaietako bat Israel-Palestinan egiten ari den genozidioaren aurrean, Elkar argitaletxeak erabaki duela Beasaingo udalak kafek eta argitaletxeak berak antolatzen duten igartza bekarekin ez jarraitzea eta bertan bera geratuko da. Alaxe iragarri du Elkarrek ohar labur batean 1988tik eskaintzen zuen literatura sorkuntzarako igartza beka bertan bera uzteko erabakia. Argitaletxeak erabaki hau hartu du bekaren azken irabazle saioa Alkaizak gogoratuko dugu sariari uko egin eta 10 egunera. Kafe enpresak Israelgo gobernuarekin dituen loturak bultzatu zuen iruindarrak bekari uko egitera, Palestinari elkartasuna adierazteko. Besterik ez oraingoz, 12etan informazio gehiago. Eskerrik asko bagoaz aurrera, eta eguerdiko 12etan informazioari helduko digu berriz ere hementxe, naiz irratian. Itxaso Leon lankidea dagoeneko agurtuta, bagoaz aurrera entzuleok, goizeko 11 eta 9 diren honetan, hurrengo gonbidatua aurkeztera. Naiz irratian, bigarren kafea. Nik
Besoa eman zuk esku hartu. Artxiboari tiraka konturatu naiz goiuri 2020ko zinemaldian hartu genuela azkenekoz kafea Koldo Almandozekin. Quebrantosen topatu genuen aitzakia, bere zinea zaritzeko. Orduz geroztik tarteka hitz egin dugu. Gure ohiko bigarren kafearen laborategiko liburuen artean apalean badugu harribitxi bat, Oreina filmaren bitakora kuaderno moduko ura, eta ura ikusten dugun bakoitzan ni behintzat pentsatzen dut. Zertan ariko da Koldo Almandoz? Zinea egiten, hortan aritzen da gehienetan. Aipatu dut Quebrantos eta ura aurkezten ari zela, eta bigarren kafea hasi berri zen hartan eskuartean ere bazuen ondarraoak. Konturatzerako 5 urte pasa dira, mugarri izan zen telesail hark jarraipena topatzeko. Bihar arratsaldean estrenatuko da zinemaldian Zerua ahoak ikusteko gogoa bagenuen, eta gezurrik ez diogu esango entzuleari, entrevista hau prestatzeko lagin bat ikusi ahal izan dugu. Askoren enbidiarako, eta tartean zer diren gauzak, Miren Gaztañaga edo Sara Kozar bezalako telesailan doden aktoren enbidiarako. Zehatzo gauean eurekin hizketan aipatzerakoan bihar Koldo dator da. Zerbait ikusi duzu da? Bai. Enbidiaz josita, maitasun xelebre batekin agurtu ninduten. Baina guk ikusteko genuen eta izaten jarraitzen dugun, zenik behintzat autua egin nuen osoa ez ikusteko. Nahiago nuen entzulearekin ere empatia erdibideko batean kokatuta egon. Gogori badugu bihar izango da zinemaldian estreinoa, gerora izango da ere zuek ere ikusteko aukera, baina bere zuzendariarekin nahi genuen aritu Zerua ahoaken inguruan. Koldo Almandoz, egunon eta ongitorri berriro bigarren kafera. Egunon, mila esker. Lehenik eta bain ez daitzezela beste 5 urte pasa, kafe bat hartzeko. Bai, denbora hola azkar pasatzen da. Bai, nik genuen sentsazio hori, baina gaur benetan baieztatu dut. Ostras, 5 urte igaro direla eta 5 urte betan Koldo Almandoz aritu da, zinea egiten, aritu da hainbat proiektutan, eta horien artean estrenatzear den honen lanetan, ze horre atzean ikusten ari garen trailer horretan ikus daiteke ere antzeman daiteke lan handiko proiektu baten aurrean gaudela, Koldo. Bai, ez dakit lan handia bai, diru gutxi dagoenean lan gehiago egin behar izaten delako, ez? Eta kasu horretan, guk beti autua egin izan dugu naiz eta seri bat izan, edo telebistarako, ez? Seri bat izan guk beti modu zinematografikoan egiten dugu lan, zinearen hizkuntzan, eta horrek eskatzen ditu hainbat baliabide, eta denbora ezberdin batzuk, eta kosto bat ere, baina nik uste merezi duela. Gogoan dut duela 5 urte, ondarraoakin inguruan hitz egiten aritu ginenean, diruaz ere hitz egin genuela. Eta uste dut oso garrantzitsua dela, epaitu egin bar direlako proiektuak, baita dagoenarekin egiten dutenaren baitan. Eta garbi dago ambizio zinematografiko ikaragarriarekin eginda dagoela, baina duela 5 urte esan zigun Koldok, gutxi xamarrekin egin dugu. Zerua ahoakek gehiago izan du, Koldo? Hemen nik uste ikusleari berdin zaiola. Ikusleak ikusten du zerbait eta ez du galdetzen zenbat dirurekin egin den edo zer, ez da gaina ez du zergatik galdetu behar, ez? Baina niri tokatze zaidana da, pixkat aldarrikapen egitea, eta tokatzen zaidana da diruaz hitz egitea, ze badirudi diruaz hitz egitea molestatzen duela, eta diruaz ez dugu hitz egiten, normalki. Dirua ez, bada eskutuan beti mantentzen dugun zerbait, eta diru askorekin egiteak ez du zergatik produktu hon bat bermatzen, ez? Diru gutxirekin kriston pelikulak ikusi eta egin izan dira, baina, aipatu behar da, sektoreaz hitz egiten dugunean, eta ez, askotan nik uste guri tokatzen zaigula da pedagogia egitea eta heziketa moduko bat egitea ere, ez? Eta orduan hainbeste hitz egiten da, 38 ekoizpen, euskal ekoizpen, ez dakiz zenbat eta denak zaku berean sartzen dira, eta horren atzean nor dagoen, eta gauzak nola gauzatzen diren. Orduan, bai, ondarraoaken baino diru apur bat gehiago izan dugu, baina 5 urte ere pasa dira, eta ondarraoaken hotel batek 60 euro kostatzen zituenean, orain 200 euro kostatzen ditu, alokairuak gauza bera, ambiziosoagoak ere izan geha, ez? Ondarroan bertan filmatu genuen guztia, honek lokalizazio askoz gehiago ditu, orduan, dirua gastatzeko da, baina gero, miraririk ez da egoten, eta musikak ordaintzeko, jendeari ordaintzeko, lantaldeak,
dirua garrantzitsua da, zinean dirua garrantzitsua da, ez. Hemen ari gara ikusten, hainbat aktore, hainbat momentu aipatu duzu, zerbait aldatu da eta da, ez lokalizazioi dagokionez badagoela beste arnas bat esan dezakegu, itxoagoa izan ziteken ondarrabaken autua, argi gehiago ere badago, pixkat argitsuagoa dela esango zenuke, Koldo? Estetikoki esango duzu? Bai. Ah, bale. Ze gai aldetik ilunagoa da. Ez, bai, estetika zari nahi zorendi, bai. Bueno, hor badago ondarroak zentzuk esan bezala, ez? Toki itxi batetara, kanpotar bat iristen denean, ez? Herri kostaldeko, herri txiki batetara, kanpotar batek zer pairatzen duen. Honetan, justu personajearen bizitokira juten gera. Nik esango nuke, hau, ilunagoa dela, berez ilunagoa da, baina jokatu dugu ere zeruaren kontu horrekin, ez? Estoldak, zerua, goian, behian, klase soziala, ezkutuan dagoena, nik esango nuke, ondar hauak simpleagoa zela, zeru hauak apur bat komplikatuxeagoa da. Traman, pertsonaien eraiketan, bai, nik uste heldutasun maila ezberri bat duela, edo gustatuko litzaideake alizatea gaintzen. Gaia berriz aipatu duzuzuk eta gainera beste entrevistetan ere entzun dizugu, ilunagoa, gogorragoa, gordinagoa dela, nolabait dramatiko kitzein bagenu. Bai, niri genero asko gustatzen zait, baina niri gustatzen den generoa orokorrean izaten da, berdin dio, ez? Hilketak edo gertatzen diren delitu horiek aitzakia direnean beste gauzetaz ere hitz egiteko. Ez, orduan, nik uste zeruak badagola oso oinarrituta pertsonaietan. Niri gehien gustatzen zaizkidan zatiak dira normalki pertsonaien bizitzen gora berak edo azaltzen dituztenak, ezain beste edo asesinatoak edo akzioa edo hori, ez? Nik uste pertsonaiak eusten diola askotan historia bati, ez? Eta pertsonaion batek berdin dio zer egiten duen, ez? Hor finko eta tinko mantentzen zaitu historia batean edo fikzio batean. Eta saiakera hori izan da. Entretenigarri izatea batetik, hori ezinbestekoa delako generoan, eta klitxe batzuk bete, eta tentsio puntu bat, eta suspensea, baina gero bestetik, badago saiakera bat ere gurea izango den genero bat egitearena, ez? Referentziak gureak izango direnak, hitz egingo dutenak edo entzungo dena eta irakurriko dena kalean, pintadak edo entzuten den musika edo ikusten diren liburuak izan daitezela gure referentzialtasuna erakusten dutenak eta baita ere kanpokoa. Zuk entzun dezakezu Anariren kantu bat, baina ikusi dezakezu Pasoliniren liburu bat, euskaldunak ere alakoak garelako. Ez bizi dugu hemengoa, baina bizi dugu ere kanpokoa. Koldo, esan go jure? Referentzia horien artean, liburua zinemaz musika aipatu duzu, kirola ere bai. Zesta punta agertzen da, ikusten dutenean entzulek jakingo dute zertaz ari naizen, traileran ere ikusten da. Zergatik zesta punta? Arrazoi ezberdinak egon litezke, niri batetik, hasiera-hasieratik iruditzen zait oso estetikoa, ez? Gero, esandako guzti hau, erreferentzialtasun hori ere gurera ekartzen du, izan liteke basketa edo futbola, baina hori zesta puntak gurea den zerbait erakusten du, garai batean mundu osoan zehar edatuta zegoen zerbait, ez? Mundua konkistatu zuen kirol bat izan zelako. Bestetik nik ere, birraitona erremontista nuen Argentinan, ezak izan, orduan, nire etxean ere pelota bizi izan da, eta niretzako izan da berreskuratze moduko bat, ez? Pelotarekin, zestarekin, nik ez diot urteetan kasurik egin eta errepente berriro engantzatu naiz. Eta iruditzen zait, halako gauzek ematen diotela nolaiteko barniz berezi bat. Izan balitz futbola, izan balitz hokeia, ondo legoke. Baina, nahi ilusio egiten dit, ondarra ezakit, Argentina, Kolombian, Uruguayen ikusi zen moduan, hau ikusten dutenean, derrepente, zesta ikustea, eta Gernikako frontoia ikustea, eta, ez dakit. Nik galdetu behar nion ze momentutan, ondarrauak egiten ari zinenean, baute zegoen buruan honek jarraipen bat izan dezakeen aurrerago sortu den, ikusi dugu proiektuaren sorkuntzan Marian Fernandezekin sinatzen duzula, Gidoia Arkaitzkan horekin, baina momenturen batean klik bat egontzen, pentsatzeko hau egingo dugu. Hemen sintzero izate aldera, lehendabiziko egin genunean, nik ja bigarren baten argumentua banuen.
eta azkenean argumento horren gauza asko daude zerua hoken. Nik ere pentsatzen nuen, lehendabizikoak izan zuen arrakasta ikusita, errazagoa izango zitzaigula, bigarren ura martxan jartzea, baina, bueno, etzan nik pentsatu bezain erraza izan, ez? Batzutan logikak mundu honetan ez dauka, ez du biderik egiten, eta orduan, bueno, 5 urte kostatu zaigu aurrera ateratzea, baina argumento hura bazegoen, gauz batzuk nik uste aldatu direla, hobetu ditugu, eta nik uste burua beti bueltan dagola, ez? Halako aukerekin gertatzen da gurea ez dela, osea, eta lehen, ez, berriro banator gaur oso materialista esnatu naiz, gure jarduerak edo ofizioak zerikusi asko du diruarekin. Eta ez da guk manejatu dezakegun diru bat, baizik eta askotan, administrazioetatik, plataformetatik, eta datorrena orduan. Erabakia ez da sekula gure esku izaten, jendeak uste dunaren kontra, erabakia ez da historien edo historia horiek egiten dituztenen talentuen esku egoten, baizik eta beste interes batzuen menpe egoten da. Eta orduan, guri tokatu zaigu, 5 urteren ostean egin alizatea, ondo atera zaigu, gaizki atera zitekeen ere, ez dakit, oso industria aldakorrean bizi gara, eta oso erabakiak oso modu kapritxoson hartzen direna. Atzo, Euskal Zinearen festa horretan, Jesus Mari Lazkano margolariarekin, Arke Natura Fugit orkestu du zinemaldi honetan, hizketan esaten zidan, Telmo eta Kixi eta Juan Izoriontzera ze jende honek aldatu du ez, zinean ekarri dute, eta borrokatu dute eta bida non gauden, eta ziur beste izen batzuk ere horre aitortu barko liratekela, baina egin zuten bide bat, akaso zinea egitea Euskal Herrian, eta benetazko zinea, eta hitzlarri zinea egitea etzenean erresa, baina aspirazio zinematografikoko eta emaitza zinematografikoko telesail bat egitea ere, bazen erronka bat Euskal Herrian, eta pixkator aitzindari izan zarete, eta horrek ere ekonomikoki eta berriro diru bazitz eginda, akaso sortzen du ez koldo, egitura falta bat, kultura falta bat. Nik uste ben adar ezberdina gaudela, eta enaiz izango administrazioa defendatuko duena, baina beti, erraxena izaten da, administraziora jotea, ez, Eusko Jaurlaritza bat, ETB bat, eta hauei, kaina sartzen ibiltzea, baina esaten du ere asko gugandik, zergatik ez dira egin horrelako seriak. Guk egin ahal izan genuen, duela 5 urte egin genuen hau, eta ez da berriro ere egin, ez? Sektoreak ere ikusi beharko luke bere barrura, eta pentsatu ze historien gandik apostu egiten duen, ze baliabideekin, nola ulertzen duen jarduera hau, ez? Jarduera soilik ekonomikoa den, edo zerbait gehiago gehitzeko asmoa ere badagoen, ez? Egiten ditugun ekoizpenetan, oso erabakiak, oso ezkutuan mantentzen dira, beti gauden negarrez, baina beste hainbat sektorekin konparatuta gu privilegiatutxak gara, mugitzen den dirua eta dauden. Horban, nik kontraesan asko ikusten dizkiot gure jarduera honi eta gure egiteko modu honi, ez? Nik uste, hainbeste oituratu garela, negar egiten eta ja betiko bilano horren kontra egiten, gure buruari ere ez diogula begiratzen. Eta zenbateko talentua daukagu, noraino egiten dugun apostu, proiektu bakitzarekin norberak piztina berri bat egin nahi du etxean, edo ez, nik ezagutzen duelako, nik komiki mundua diez ezagutzen dut, eta nik konparatzen dut komiki gileekin, 2 urte marrazten komiki bat ezakitzen dut, eta eskestako zer ikusirik. Eta lanaren lana bera da, eta ofizio bat da, orduan, nik uste hori, guretzat, edo gure sektorean, errazkeritan oso trebeak garela, horlako gauzak aztertzerak orduan. Telesail laburra esango dugu, 4 atal, ondarra baken jarraipen hori, eroso zaude, formatu honetan, zure buruan badago berriro nahi dut, pieza bakarreko fikziora jo, edo baditut ideia gehiago buruan, edo denetarako daukat buruan indarra? Bai, nik azken urteetan deskubritu duana da, ni banator pixkat mundu artistikoago batetik, ez? Arteleku eta bakalera eta guztietatik, eta nik deskubritu duana da azken urteetan zorintxo goa naizela ofizioan. Egiten, errodajetan, idazten, eta ez hainbeste diskurtsoan, edo ez gaur egun zinema ere bihurtu den erdi jarduera museistiko diskursibo honetan, ez? Akademiko honetan. Neri gustatzen zait egitea, orduan, nik pelikulak, oraintxe bertan, badauka pelikula proiektu bat, horretan nabil lanean, telesailak ere egin izan ditut, egin ditut neriak, egin ditut enkarguzkoak, mertzenario ere bana ez da gustatzen zait
nere ofizioa jartzea, bat ere gustatzen ez zaidan historia baten menpe, eta gero ohera jun, eta inongo buruosterik ez izatea, ez? Ofizioa, langile bat naizenaren sentsazio hori. Zen niri asko kostatu zait sentsazio hori izatea. Ni ikusi, ni kazetaria naiz bere izatez, eta orduan kazetariak badakizu. Ara eta honat ibiltzen gera, gora, bera, ez dakiz zer. Eta bueno, eta nik orain ja uste dut badakidala pixka bat egiten hau. Ez, asko falta zaitu oraindik, baina nik hasi dut pixkat egiten. Eta ni horrekin kontentu nago, orduan. Bai, nik ez ditut bereizten. Osea, bereiztekoak dira, pelikulak oraindik daukate prestigio moduko bat, seriek ez dutena, baina seriek daukaten justu pelikulei falta zaiena, eta da ikuslegoa. Jendeak pelikuletaz ez du hitz egiten, pelikulak ez dut ikusten, baina seriak bai. Orduan, gaur egun, paradosikoki, seriak bihurtu dira, jarduera edo ekintza herrikoi bat, eta pelikulak, hainbeste hitz egiten dutenak gizarteaz, eta mundua salbatzera etorriko direnak, bihurtu dira elite batentzat produktua, ez? Eta, bueno, hori ere interesgarria da. Gustora ari gara, garbi esan da, eta garbi hitz egiten ari delako ere Koldo Almandoz, baina minutuak ere bizi-bizi doazkigu, aipatu dugu lehen 5 urte pasatirela azken kafetik, akaso hurrena lasaiago eta hemendik gutxira hartu behar dugu. Jarraitzeko hizketan eta batez ere, behin telesaia ere estrenatuta, pixkat, oraintxe spoilerrari diogun beldurra guxatuta lasaiago aztertzeko zeru hauak, baina entzuleok zerbait piztu badizuegu, guk ikusi dugunarekin esan diezazuekegu, bombazo badela, bihar osteguna arratsaldeko 4etan izango da printzipalen antzoki zaharrean lehenengo pasea, sarrerak geratzen dire horretarako, kursaleko ostiralerako ez, naiz eta badakizuen zinemaldian gero sarreraren bat azken orduan beti geratzen dela orairean, eta larun baten eguerdiko 12etan kursalen izango den paserako ere, sarreraren batzuk geratzen dira, 3 proiektzio izango ditu 0 hauakek, eta gero nolabait, esango du demokratizatu egingo dela. Bai, gero gainera, bueno, hau jaio zen, hori pantalla txikian ikusi izateko, orduan igandean bertan, ez, ETV-n ikusteko aukera egongo da, astean bat botako dute, eta, bueno, modu cinematografikoan egina dagoenez, pantalla handiak onde usten dio, eta niri izugarri gustatzen zait pantalla handian ikustea, bueno, horrela dagolako filmatuta, baina, bueno, espero dut ere, etxean ikusten duenak, disfrutatzeko aukera izatea, bai. Koldo Almandoz, eskerrik asko. Zuei. Dena gainezka egiten duenean ez da lana azalak ezin hartu horren zain dena gainezka egiten duenean ez da lana azalak ezin hartu. Eta entzuleok, hemen aurrera egin nahi honetan ahaztu zaigu esatea, Gronksen diamantezko gosari izango duela gaur Koldo Almandozek, eta, bueno, aukeratu beharko duela. Hemen Zurriola etorbideko Gronk jatetxearen arrautza benediktinuen, eta bestelako gosarien artean, ze nik lehen goizean alako goserik enuen Juri? Baina joan egin duzu? Zatitxo txiki bat iman holi. Da imanolek eskatu du pentsatzen. Baina ustut, saioa eta gero arrautza benediktinuen txanda izango dela netzako, baina orain diamantezko gosaria Koldo Almandoz zuzendariarentzat izango da. Gure zuzendari eta animatzaile bi izan behar ditugu hemen gure erredakzioan nomait galduta. Baina kontatu ezaket orain bertan gertatu den gauza bat? Bai, noski. Oso polita iruditu zait, egun hauetan aritu gara hizketan guk hemen gure kursal pareko estudio honetan, hemen Zurriola etorbidean parean baditugula kartelak, ez? Eta asko iragarkiak direla, baina badago bat pelikula bat dela Rondaiaz. A que suena la ilusión de un pueblo, ez? Daniel Sánchez Arebaloren pelikula bat. Eta oraintxe, gu elkarrizketa egiten ari ginenean, iritsi da Rondaiazeko lantaldea. Aktore gaztetxoak iritsi dira, eta egon dira hemen, guk elkarrizketa egiten genuen bitartean, argazkiak ateratzen kartelarekin, ez? Maletekin etorri dira, nik uste dut oraintxe Galiziatik Donostira iritsi berri, utzi dituztela maletak hemen gure ate ondoan, eta atera dituztela argazkiak, horixe ez, lehenengo aldia delako kartela ikusten zutenak, eta oso momentu politia da ikusteko.
Ba, hementxe, gure parean gertatzen dira gauza asko, eta gauza horietan ere, gustora aritzen gara. Pixkat, kotillo giroan ere, baina tira, eseri zaizkigu gure urrengo gonbidatuak, eta segituan, eurekin egon behar dugu. Goizeko 11:30 eta, goaz aurrera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gurutzatzen diren ikerketak, gurutzatzen diren hiriak, gurutzatzen diren hitzak, gurutzatzen diren gudak eta gurutzatzen diren errautsak, baita gurutzatzen diren minak ere. Gutun zahar batek Espainiako Gerra Zibilean erbestera ihes egin ondoren, naziek harrapatu zuten Angel Lekonaren historia ikertzera darama Anton Gandarias. Aldi berean, Unai Egiak Javier Zerkasen El Impostor eleberria irakurri ondoren, bere bilaketa propioa abiatuko du. Enrik Moner deportatuarekin zer gertatu zen deskubritzea. Soka baten alde banari tiraka ari dira biak, soka bakarra dela ohartu arte. Eta hortxe, soka horren gainean funambulismoa egiten, Frantisek Zuki eta bere familiaren historia. 2000 biktima baino gehiagoren errautsak salbatu zituztenak. Hori esan nahi baitu popelitzak, errautsa txekieraz. Elementu hauek guztiak josteko, Oier Plaza aritu da gidari lanetan, lehen mailako taldearekin. Animazioan, Kote Kamatxo, musikan, Aitor Etxeberria. Eta gaur, hementxe ditugu Oier eta Kote, pelikula gehiago ezagutzeko egunon, Bikote? Egunon. Ari gara hemen galdera bat egiten gure gonbidatu guztiei, eta orain konturatu naiz Koldori ez diogula egin, baina gertatzen da horrelakoetan. Baina galdera da, ea gogoan duzuen zinema areto batean ikusi zenuten lehen pelikula zein izan zen. Ez du balio etxean, izan behar du? Zinema areto batean. Zuen lehenengo esperientzia zinemarekin. Nik gogoratzen dudana, uste dut Indiana Jonesen pelikula bat da. Bigarren aldiz gaurko saioan. Egia? Indiana Jones lehenengo pelikula bezala. Lehenengo pelikula, ez? Hiru atal daude, lehenengoa uste dut zela, bai. Aditz, dendategi izan da? Esan duena Goiuri? Ez, Ganuzak. Iker Ganuza ekoizleak, hori da. Eustut, En busca del arca perdida esan hori da, bai, Indiana Jones, bai. Kotek nahiko lan badu bizirautearekin. Egunon, Egunon. Nik gogoratzen dut, usteet, Astorian ikustian ere gurasoekin eta nahiarekin, Basil el ratón superdetektibe. Wow! Ostras. Horrela atera da outsider bat, mutila. Outsaietatik olako lokatzaek. Bueno, Bikote, bentxe zaudete eta pelikulaz hitz egin behar dugu. Gaur da lehen emanaldia okerrez banago, 9:04 Printzipen. Hori da. Baina, kontua da, Pragan, dagoeneko, estreinatu zenutela. Desberdin egiten zaio aurre gaurko estreinaldiari ja beste hiriburu batetik pasa ostean? Nik uste baietz, igual han beste koordenada batzuk egon ziren mahai gainien. Kasu haretan guk erabaki gendun dokumentala estrenatzea Pragan, dokumentalaren parte diren zenitartekoak, Frantisek Zugiri omenaldi bat eitera joan zirelako, eta erabaki gendun, momentu hona zala, Pragan, ganera bigarren mundu gerraren 80. urte horrena betetan zen kontestuaretan, orduan han estrenatzea eta zinema aretoetan han egotea. Orduan hori pasa genuen, baina egia da hemen beste osagai batzuk daudela, ez? Nik esango nuke han urduriago nengoela ni pertsonalki, ze, dokumental bat egiten duzu, hemen editatzen duzu, hemen egiten da dokumentalaren lanik handiena, baina gero beste ikusle batzuk, beste herrialde batek ikusi behar du, ez? Eta askotan burua izan behar duzu
bi kultura, bi idiosinkrazia ezberdinetan, eta zalantza zen ea beraiek ongi ulertuko zuten historia, ez? Eta uste dut oso ongi ulertu zutela, unkitu zirela, negar egin zutela txekiarrek, naiz eta oso kulturalki oso, ez da nola esan, serioak diren. Baina, ondo funtzionatu zuenan, eta espero dugu hemen ere, jentea dokumentalarekin unkitzea eta benetan iristea barruan daukan historia hori. Hemen desberdina den gauzetako bat da, han ezagutzen zutela batzuk behintzat Sukiren historia, eta hemen gehienentzat ez ezaguna izango dela. Han ere nahiko ez ezaguna zen, historia liburu batzuetan eta akademiko batzuek bazekiten Sukiren historiaren berri, baina etzekiten inondik inora ere gorde zituen errautsen artean euskaldun batenak egongo zirenik, ez eta beste republikano batzuenak. Orduan, beraientzat ere historia nahiko ez ezaguna eta berria izan da. Hemen nahasten dira aipatu dut nik, ez gurutzatzen direla historiak, izenak, minak, urteak, eta kontua da, pelikula bat egiteko, filmak lantzen duen garaia hain dela handia, ordu terdira eramateko erabaki asko hartu behar izan direla. Hasieratik gidoia izan da buruko min handia. Hasiera batean planteamentu bat egin genuen, funtzionatzen ez zuena, gero muntaia egiten ari ginela gauza asko aldatu genituen, eta horrexegatik dokumentalak ere 11 bertsio ezberdin dauzka. 11 dira dauzkagun bertsioak, eta buelta asko eman ditugu dena ondo kontzentratu eta ari batekin, kasu honetan ikerketaren ariarekin, tentsio narratibo hori eraiki eta alden guztia azaldu ahal izateko gehiegi publikoa aspertu gabe. Eta horretan, lan honetan, bidelagun ezin hobea eta oso beharrezkoa falta ziren artxiboak eta osatzeko Koteren ilustrazio lana. Kote, nola iritsi zitzaizun zuri proiektua? Bueno, Maria Vallejo deitzen da erruduna. Aurretik egin ditugu animazio batzuk berarekin, baitare honetan Oierrekin ari izan lanean. Aurretik egin genuen Paiz Gartzela eta Margolaria animazioak, baitare dokumental historikoetan txertatzeko animazioak egin dituen, eta honetan, hau izan da aposturik handiena orain arte, egin ditugu guztet, entzun 13 minutu. 13 minutu animazioa, pentsa nahi pasatzen dut hilabete bat, minutu bat egiteko da nire kalkuloa, ez? Normalen egiten dut 2 minutu, 3 minutu pelikula bateako, baina honetan izan dira 13 minutu, beraz talde bat osatu behar izan dugu. Eta, ez dakit, oso prozesu luzea, gauza asko, storyboarra marraztu Oierrekin, gero hasi ginean, baita ere garaiak zirela eta, beti gabiltzalako ikertzen, adimen artifiziala ikertzen, orduan ez egon garatuta, pertsonajearen konsistentzia deitzen zena, badagoena garatuta, duela hilabete batzuk ez zegoen, eta beraz galdu genuen denbora asko hori ikertzen, eta azkenean egin genuen betiko moduan, pertsonajeak irudimentxotan diseinatuta modelatu genitun, eta gero konposizio guztia eta fondo guztiak eskuz, eta konposizioa klasikoa. Eta, kriston lana. Juri, aipatu du, hilabete pasatzen duela minutu bat egiteko. Atzo Euskal Zinearen festako networking horretan, txartel bat improvisatu behar zuen, Koteka Matxok hartu zen paper puxka bat, eta zizen hor berizena jartzen, zuak izurren diseinu gehiago zegoela hor eskuz idatzitako txartel horretan, nik kartel bat diseinatzen ordenagailuan egingo nukeena baino. Ze talentua, horre, eskuzola dibidaba egin zuen tita batean, bai. Hori da artista izatea baino. Artista izatea. Baina uste dut honek ere ematen digula, ez? Nik datu hau benuen badakit, inoiz lan egin dudalako animatzaileren batekin, oso gutxi, baina lana handia dagoela. Hilabete minutu uste dut horrek ere jartzen duela mahai gainean zer ikusten dugun, zer dagoen Popel Lerrautsak bezalako lan baten atzean. Oier, ikaragarrizko apostua dela animaziorako paus hori ematea eta jakitea asko emango dizun arren atzean ikaragarrizko kostua ere badagoela. Koste humanoa eta koste ekonomikoa noski. Bai, niretzako esperientzio barri bat izen da, eta konturatzen zara
entzun badakizu, entzutez badakizu animazioa zelako prozesu komplejoa eta denbora asko eruten dabena dela, baina, bueno, oin zuzenien ikusi ahal izen dut, eta egiz esan, bai. Uste dut dokumentalak bier bala, animazio hau. Eta ganera, estilo aldetik, azikera baten gehu Pragan koprodukzio bat da, eta Pragako ekoizliegaz eta han kontaktuetan egon ginen behituten animatzaieren bat txekian, eta niri geizen konbentziut ezten estiloa koten azan. Esan gure, bakitzu oso animatzaile hona dauzela txekian, baina hurbil eukitie bat, eta ganera, nik uste dut momentu aretan gure ikuspegi animazioarako oninokarren artistikoa bazala errautzen kontu hori, zelan egin sortu eta desegiten diren irudizek, eta eukigen duen pentsetan ganera animazioa zuri baltzien izeti, bai. Eta bueno, nik uste dut dokumental honegaz pasau dela, hazik eran arte edo sormen gehiago txertatzeko ikuspegi bat eukigen duen, baina gero denporiegaz ikusi dugu modu bakarra zala dokumentala egiteko oso narratibo bihurtzi, ez? Eta azken oso dokumental narratiboa da, ez? Estan gurote, azikeran gidoiek salto gehiago emoten ban, gure azikerako egitasmoatan, igual, esan hain ulerterraza, eta azkenien tiretu dugu, oso argize izetie, zentzu guztizetan, kolorie, mone animazioari, deskriptiboak izen, bueno, narratibo izateari hori asko eskertzen diot. Informazio asko zen duten, kriston lana indu Anotek horre montatzen, edo guztire antolatzen. Anot mintegia. Anot mintegia, bai, kriston lana, bai. Kristona. Ez da ikusten, jendea begiratzen du animazioak, oso ondo, porque, bueno, ikusgarria diela, baina horre Anoten lana eta aitorren musika, eta, bueno, eta horretzean, eta unairena, ja, bueno. Hemen elementu ugari daude, Unai Egiaren ikerketa, Anton Gandariasen ikerketa, nolabait momenturen batean ere zure gana iristen da, eta orduan zuk ere hor zer esana badaukazu, ilustrazioak, gauza asko dago hemen, zaila izan da bakoitzari bere lekua ematea eta oreka mantentzea gertatzen diren gauza guzti hoiei? Bai. Nik uste dut hori zen dela apurbete parterik komplikatuena. Elementu asko eukitie maiganien eta benetan bideratzie ordutardiko pelikula batera. Eta, bueno, dokumentalan pastan dan moduen zuke gidoi bat idatzi aldozu, tratamentu bat, hasieran idazten dana, eta igual badakit errepikatzen dodan idea bat dela, baina gero montajien egiten da benetan gidoie, ez? Eta kasu honetan holan izen da, ez? Egize da, maiganien hasieran jarri genduzen elementu guztisek azken montaje hori osatzeko hor dauzela, ez duguz deskarte guapenaz, baina zelan eraiki dugun, hori izen da apurbet erronkarik handizena. Gai zentrala eta zalantzari gabe pelikula honek jorratzen duena memoria historikoa da. Gaur estreinatuko dela aipatu dugu eta gaur albistegietan agian gehien errepikatuko den kontzeptua ere memoria historikoa izango da. Ari gara aste honetan Txikita Otaienen kontuarekin, gaur giza eskubideen behatokiak kereia bat bultzatu du 74ko Asturiagako segadagatik. Memoria historikoa hitz egin dugu baita ere polizien infiltrazioen pelikulak ere ikusi ditugulako zinemaldian. Aurten estreinatu bertzen pelikula hau bai edo bai? Hala, garai ezin hobean iritsi da? Nik uste dute apurret, garai ezin hobean heldu da, nik esango neke memoria historikoaren ariketa beti egin behar dela. Urtero, hilero, egunero, nik uste dut ariketa hori maiganien egon behar dela. Memoririk barik, uste dut gizarte bat memoririk barik da fantasma bat. Fantasma bat edo esango neke monstruo bat. Monstruo arriskutsu bat. Eta, bueno, ariketa hori maiganien dau, beti egin biherrekoa, eta ondino geuza asko dauz kontetako. Nik uste dut, hain zuzen be, gure moduen sorkuntzan gabizenok, hor lan bat dekogula eiteko, ez? Hor dau arrobi bat, eta arrobi horretan ondino harri asko dauz altzetako, eta geuza asko sortzeko. Beste, gizartiek dekozen beste zeregin edo
burruka edo, ez dakit, geusan artien, memoria historikoa eta memoria zeitxie behor egon bida. Nik hori pentsetan dut, bai. Duela urte bete, hemen zuek etxerita zaudeten leku honetan Moriartytarrak izan genituen, Marko aurkeztu zutelako, pelikulan Enric Marcoren historia kontatzen zuten, berak suplantatu zuen Enric Monerren historia. Enric Moner da Popeleko eta ikerketa hauetako lan hildo horietako bat. Zuk pasaren urtean Marko ikusi zenuenean pentsatzen zenuen, nik historia honen beste arimutxur bat badaukat urrego urtean zuei kontatzeko. Bueno, ja martxan egon ginen, ja dokumentala edizioa oso aurreratut egon zan, eta de hecho kontaktu bat eukidu Moriartytarrakaz bai, eure ekizen dokumentala hau egiten gauzela, da gu bat zehozelan kontetan dugu, inglesaten da, The Dark Side of the Moon, ez? Guk kontetan dugu be alde hori, ez? Kasu honetan Enric Marco da, guk Enric Moner hartzen dugu, eta, bueno, dana egize da, kasualidadiek dauzen dokumental honetan. Seguro ni Javier Cercasek ez baleuke liburu hori idatziko, gu ez gintzeke hemen egongo. Hori abia puntua, Hor dago abia puntu, bai, maila baten. Orduen, bizizeo lan da, kasualidadez beteta dau, gurutzatzen direnari ezberdinekaz beteta dau, eta kasu honetan holan izen da, ez bakarrik hori, baizik eta, ez dakit, Gregorio Urangak, Urruñako bizilagun horrek, Angel Lekuonan kontzentrazio esparru bardinen egon zala Praga inguruan, ez baleuke gutun bat idatziko gerra bukatu zenean 1945ean, ez gintzeke hemen egongo, bez? Esan gurot, hor dauzela, ez? Detaile txiki asko, derrepente, gauzak aldatzen da benak, ez? Gauza asko karri dituztenak. Osa txiki batzu momentu batean, pentsa hori, Javier Cercas liburua idatzi zuen, Moriarty pelikula egin, pelikula bigarrengo maila bat. Unaik libura irakurri eta galdetu, baina benetako unaetzen, eta zizan ikertzen nire harrigarriena, unai egiak dela plastika irakasle bat, arte derretako ikasle bat nire bezala. Osa, daude hor instituzioak, memoria demokratika, ezakit, baina unai hasten da tiraka eta desbelatzen du, baina, bilaka desagertuen errautsak, topatzen ditu. Bai, historia da izugarria, dokumental narratiboa aipatu duzue, thrillerra ere bada, eta zalantzari gabe abia puntua el impostor eleberria, eta begira horrek zer ekarri duen, agian gaurko estreinaldiaren ondoren, egongo da gaur norbait zuena ikusten, eta esanez, hemendik abiatuta nik beste ikerketaren bat, edo beste lerroren bat iriki nahi dut, eta agian goza gehiago etorriko zaizkigu. Bai, hori da... Jartzea besterik ez da. Hori da, kulturaren, zinemaren, edo literaturaren, edo magia, ez? Pentsarazi egiten duela, eta hori bertute bat da, ez? Hemen agurtu aurretiko Juri, gure txatean galdera bat dago Koterentzat. Bai? Eta da, ea zer moduz konbutxa. Ui? Ui? Entzuleo guztue bezalaxe, hau bete hortzu. Baina hau iritsi zaigu, benetan diotut... Txatean jartzen bali badu, galdera helarazi egin behar diogu gombiatu. Pentsatzen hon ezingo zala honi buruz hitz egin, etorri gara Popeli buruz hitz egitea, baina animatzaile lana da gaur egun dana ordenadorean eta fisiko behar den. Eta hasi naiz etxean, juten nintzen lagun baten etxea eta zeukaten konbutxa, eta hasi naiz egiten konbutxa. Eta beko dendan, ni imaginatzen hortikan idatzi dizula norbaiten indioren batek. Indio batek idatzi digu, bai. Baina horretan izan den Atlantikaldian, jetxi nituen limoizko konbutxa batzuk, eta horre egon dira saltzen. Eta nik gara pentsatzen, ja serio hartzea, zer marka bat egitea, konbutxa badago, izena, eta jartzea taberna. Horretan terrazeo asko dago, eta... Konbutxa, olatu aparrean dabil, igual momentua da, oso horrezala egitea, Bai. Basigara, Popel pelikula zizketan apaitu dugu konbutxa, zaina aurrera egin behar dugu, beraz. Agurtu behar ditugu Oier eta Kote, eskerrik asko. Eta ez da gauza bat, atzo ez nitu, baina gaur txartela jaso ditut.
eta dazkat 130 txartela desberdin. Ostras, egia. Atzo konversazio eduki genuen aztutan egon. Claro, egin unola paperean Claro. lazkan hori emateko. Bai, Jesus Maria lazkan hori. Hoixe, eta gaur, bitu, fotogramak dira. Fotogramak, astetzea mai baina jartzen. 130 fotograma ezberdin daude Zoragarri. txartel horietan. Oain gogoratu dut atzoko konversazioa. Bai, atzeko ginen lanean. Hori da, lan asko egin genuen atzo. Koteren presentzia gaur atzo bermatu genuen. Hauxe da. Bikote mila esker, kakapila eta publikoak goza dezala popelekin eta jarraituko dugu kafe gehiago ere hartzen. Eskerrik asko. Elkarrukitzen diogu efemeridea nahi gabe. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Pablo Zurutuza. Egunon. Egunon, Bai. Gero, zu gero joango zara etxera esan ez bai gaur ere lan egin dut. Bai, esan, Hemen ordu txikitan aritu dena, dena lotzen, hemen dabil gurdiari tirak aldan moduan, txirritarra. Pentsa dara mala, 20 minutu, nire jolasa txikitzen, gero ez da jaio pentsatzen. Hau kenduko dut. Bale, zingo ingo gara, venga, ja. Gure informazioaren ariako kidei eskatuko diogu minutu extra pare bat. Perfecto. Lasai, oso ondo jongo da. Zergo juri? Ez que, WhatsAppean, bueno, Pablo taztari dira izketan, esan ez lan gutxi ari dela egiten gaur baino, jazta. Entzunean alako jende egiten zesango den. Egia. Venga, guazen jolastera, nik jolasteko gogoa daukat. Nik jolasteko gogoa daukat. Haze programa markatzen ari den gure peibol jarri duten mendik. Bueno, kontua da. Hau nahi nun gaur, nikin programa polita ederra interesoa izango zela, eta nahi nun pixkat tontakeriekin bokatu. Osondo. Beraz, hau daia, askotan gertatzen da zineman, formatu internazionalak ekartzen direla euskarara, eta nik gaur hori bera egin dut. Hau da, saio berri bat, asmatu deguna, etzen da, Inurritegia. Inurritegia, Oformigueiro. Eta zer ditu dute Oformigueiron gombiatuek? Zer esaten du niri izena bera daukan eta motorra izena duen aurkezleak? Divertitzera etorri direla konbidatuak. Hala da, eta gaur zuek bizarete. Inigo eta Goiuri. Oformigueiro. Post ibilen dituen, baina, hiru film aukeratu ditut. Guazen. Azken, minutu betarako, eta hemen, musika zeritzen ez ni programantan normalean, eta soinu banden inguruan ditugun ez gaur. Perfecto. Orduan, ibili naiz soinu banda asko entzuten, trailer askoren soinu bandetan fijatzen, bereziki euskal pelikuletan, euskal soinu bandagileen lanak aztertzen, eta, hiru ekarri izkizuet. Nik hemen dozket karpeta batean, bat 3 4 eta 5. Baina ordu ninoak emaitzak badakizki? Ez jartzen du audioa bat, Bale. Eta ez erabiliko ditugu bat 2 eta 4. Bat 2 eta 4, bale. Bat entzuna nahi dugu? Lehenengo, irakorko ditut 3 sinopsi. Eta zuek, soinu banda bakoitza, gainera kendu ditudanak, dialogoak eta bar, asmatu harko duzue, ze pelikulari doakion. Eze guapoa. Bota. Irabazten duenak, zakitze premio izango den honen. Ikusiko dugu. Arrautza benediktinoak behar ditunik. Lehenengo, irakurreket, Mas Palomas pelikularen sinopsia azkar batean. Bikoterekin hautsi ondoren, Vicente, gustoko den bizimodua drama, Mas Palomasen, lehen aipatu dugu. Eguzkia, parranda eta gozamena dira bere eguneko jardunak, baina istripu batek Donostiara itzultzera behartu du. Eta han, aspaldi abandonatu zuen alabarekin elkartu beharko du. Vicentek zaharretxe batean bizi beharko du eta bertan armairura itzultzera bultzatua sentituko da. Konpondutzat zuen bere buruaren alde bat ezkutatuz. Ikusi da zuen uste dut, Mas Palomas? Bai. Badak ez zertatzen. Bigarrena, Natura Fugit izango da. Hemen landu dugu, gure entzulek ere ezagutzen dute. Ederki. Eta hirugarrena, Karmele. Karmeletaz ere, biharariko gara, baino hitz egin dugu Karmeletaz. Zerbait zertxo baitu bai. Ezberdin dira, hiru pelikula mota ezberdin. Oso ezberdin. Pardon, nire zu, Inigo, sartu ditazu lehenengo bat audioa, ondoren 2 audioa eta ondoren 4. audioa, eta asmatu beharko dugu ze pelikulari doakion. Venga, bat. Bale, nik badakit ja. Goiuri, animo, Nik badakit ja. Nik ere bai. Bota. Baina batera edo nola egingo dugu.
Ja, biak egizue, uste duzue? Nik lehenago esantet banikiela. Ez nekin horrela funtzionatzen zuenik. Nik joduz pulsadorea Zer lehenago. gertatzen den oformigeiron. Zer? Egoten direla ondo nola bi nazi, eta orduan gero aukeratzeko eta arauak jartzeko. Claro, hori, lagungarria izaten dela hori ere. egia, izango dugu bat, bi, hiru eta izena esan. Venga. Bat, bi, eta hiru. Karmele. Vale, bat doaz. Bai, gainera jakin nuke ze minututan, ze momentutan gertatu den hau. Hori zizu galdetu. Bai, gainera dos. Perfecto. Bigarren entzungo. Bigarren audio, txartatu mesez. Bueno, lehenengo barkatu, lehenengo audioa, aipamena egingo diogu, Arantzazuk aia jarrena dela. Hori da. Badakit. Nik ere bai. Jo, ez erresa izan den lugu. A ber, ez da erresa dela, eski oso onak ea. Hori egia, eta otzen beste lan da, Bat. Bat, bi, eta hiru. Natura fugit! Atzo nintzen musika sortzailearekin Josua Beriztainekin, eta Bai. baita Jesus Mari Lazkanorekin ere, eta Aran Kallejarean zebilen, bai, denak musikari guztiak antzauden. Ba, orduan gure jolasa, pixkat pikutara joango da. Egia da, ze hirugarrena ja, badak... Egingo dugu gauza bat, entzun dezakegu audioren bat, sinopsia jakin gabe. Bale. Hau zen, bi esan dugu, Natura fugit. Gustan zaitu dugu. Vale, eta lau orduan deskartez, Mas Palomas da. Hori esan behar da Mas Palomas, Bai. Baina orduan ze, jarri behar duzu guain audio bat, Bai. edo zein pelikula... Zerotik abiatuta. Venga. Vale, hau zen Mas Palomas. Hori da. Dena dago iatik pasata trailer. Bai. Hirugarren audioa. Ikusi duzu eta bigarren... Nik badakit zer den hau. Badakit zer den hau. Badakit zer den hau. Batatzeko berriz. Badakit zer den hau. Bost. Lau. Hiru. Ba, blokeatuta nago. Bat. Ez. Esan du pa blokeatuta? Ez blokeatuta. Hau zeru hauak da. Igo? Ez da zeru hauak. Bai, izan zitekeen, baina ez da. Baina ez da zeru hauak. Aitor Etxeberriaren ere, baina... Bale, txen. Baina rebotean idaukate goi juri. Zuk ere esan dezu bai, zeru hauak. Ez, izan zitekeela esan dut. Aurpegiarekin bai, ez da zinemaldian estrenatu. Badago, baina ez da estreinakoa. Gaur eki dugu bereko izle hemen. Sako nuke zetz, baina bagian bai. Ados. Baina gonda bigarren kafean jende hau. Faisanen irla. Oso horrelako piztekin. Faisanen irla bide batez, zinemaldian berpizten ari den beste pelikula horietako, eta oso gustora ikusi genuen. Baina ipatzekoa, Rudiger eta Elena Setienen soinu bandak direla. Piskat, jolasoanen helburua hori bazen ere, bai ipatzea ez, ze estilo den. Nik imaginatzen oso zaila izan behar dela pelikula bat zuzentzen zuen garaian, erabakitzea ze soinu banda mota nahiko duzun, eta piskat diferentzia horiek bilatu nahi nituen gaur hemen, eta bueno, orduan ja... Azken badaukagu. Azken audio izango nahiko erresa. Baina ez dakigu. Zen piskat bukaera saioa. Ez dakizu, hau ere ez da jakingo duzu segituan ikusiko duzu. Jone batzuetan. Ez. Hiruko hautat. Itoiz Summer Sessions. Udako sesioa. Egia. Bauzen nire jola. Eizu oso jolas guapoa, Ze ondo pasatu dugun O Formigeiron, Pablo. Falta zezkigu pelutxeak eta gauza horiek, eta... Bai, egia da urtsa daude trankaz eta barrankaz. Pablo ketzuela hau eraman nahi oso mugara ere. Ze Pablo badakizu zer egiten duen. Gazetaritza. Hombre, bai, nahi badakizue jolaz, divertigarritan. Obea naiz, oiuren bidoiak zapuztuen. Hori ere egia da. Asko gustatu zaigu jolasa, eskerrik asko hartu duzun lanaren gatik, trailerretatik eta, bueno, abestietatik erreferentziak kentzeko, Esan jokat, maia oso honean zaudetela biak, Bueno, gu zinemaldian murgilduta gaude zeharo. Baina beste pelikulen artean, pensatzen liatuago ibiliko zinetela. Egia da, zuke bidea erakutsi diguzunean, 3 hauetatik aukeratu hor erresa zela, bai. Ja, bai. Hori bai, Jari orain, Horizontes Latinoseko, bosta besti, eta... Baina euskal... Ez, klaro, baina guk entzulei askotan esaten diegu, guk hartzen dugu konpromisoak gure datozen sortzaileen lanak, entzun, irakurri, ikusi, danakoa egiteko. Eta euskal zinema, ikusi eta ikusi gabiltza, euskal zinea ez dena ere, bai. Zeinek irabazi du, bikote? Irabazi dugu biok elkarrekin, ze
parte hartzea Exeku zen bat izan. gakoa. Ba, bien artean kaina banderi orain orduan. Begira, idatzi digute esateko, oik dituk arrautzak zurutuza, Bronxeko benediktinoak baino haundigoak. Beraz, Honekin agurtuko Zurutuza. saioa. Honekin agurtuko du gaurko saioa, azken segunduak eguerdiko 12etarako entzuleok bagoaz, bihar hemen izango gara. Berriro goizeko 10:05 zer dugu? Ba, Karmele pelikularen inguruan ariko gara. Asier Altuna, Jon Laspiur eta Javi Barandiaranekin, Aro Berriaren inguruan Irati Gorosti direkin, Onbuaren itzalaren inguruan, nien hau ziur zein datorren Onbuaren itzalaren inguruan? begiratu egin barko. Begiratu egin barko du? Bai. Horbe, aztertzeko daukagu. Eta beste hainbat gai ezuegin jorratzeko aukera izango dugu, gaur eta atzo ikusi ditugun bestelako pelikulen inguruan aritzeko, eta beraz, entzuleok bihar goizeko 10:05 hementxe, naiz erratian bigarren kafe hartuko dugu orain, informazioaren txanda zaindu asko! Bukatzen dien puntura joateko. Keep calm and bigarren kafea.